Hasiko gara. Egunon guztioi, ongi etorriak Jokotekniako 3. edizio honetara. Gutxi batzuk bildu gara gaur Bilboko Euskararen etxean, justo antolatzaileak eta islari gutxi batzuk, ez islari guztiak. Gainontzekoak etxetik ari zarete streaming bidez, jardunaldi hauek jarraitzen, eta espero dugu konexioa, arazorik ez egotea eta dena ondo joatea. Gamerauntzi elkarteak antolatzaile gisa eskerrak eman nahi dizkiogu Aske Fundazioari eta Bizkaiako Kultura eta Euskara Sailei. Jardunaldiak hasi baino lehen, Lorea Bilbao Bizkaiako Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol Diputatuak mezu bat dauka guretzat. Ondoren, Jordana Akasusok, Aske Fundazioko zuzendariak, izango du hitz egiteko tartea eta aurkezpen honekin jarraitzeko momentua. Bideoa itxaroten dugun bitartean. Listo. Lorea Bilbao. Arazo tekniko txikitxoak ditugu. Bitartean, etxean online jarraitzen ari zareten ontzat mezu bat dugu ere. Eskertuko genuke gure islarientzat dituzuen galderak YouTube edo Twitcheko txatetan idaztea. Eta gu adi egongo gara eta hitzaldi bakoitza amaitutakoan galdera horiek islari daude. Bitartean agian Jordana hartuko usuzu gitza. Nik labur eskertu nahi nuen egitasmoa edo jardunaldi hau antolatzeko lanean aritu garen guztioi, bai emerantzeari, bai Bizkaiko Foru Aldundiari eta Aske Fundazioko lankideei. Eta azpimarratu nahi dudana da jardunaldi hau elkarlanaren fruitua dela, dagoeneko 3. urtez antolatzeko erronka hartu dugula eta espero dugula egitasmo hau datozen urteetan egonkortzea eta izatea euskaraz bideojokoen arloan ikertzeko, sakontzeko eta egunean sortzen diren erronka eta proiektuen erakusleio izan daiten. Besterik ez, disfrutatzea jardunaldia eta gaur entzungo ditugun kontu guztiak guztiontzako aberasgarri izatea espero dut. Eta nire aletik besterik ez, orain Lorea Bilbaoren hitzak entzungo ditugu. Helburu nagusitariko bat, Bizkaiko Foru Aldundiaren helburu nagusitariko bat dela, euskararentzat gero eta toki gehiago irabaztea gizartearen esparru guztietan. Momentu honetan, euskaraldiarik eta sozialean parte hartzen ari garen honetan esaten den moduan, euskara gehiagotan eta gehiagorekin. Beraz, horixe da gure gizartearentzat nahiko geunkena eta zentzu horretan ari gara baita ere, gaurko jardunaldi hau bultzatu eta antolatzen urtez urte. Bizkaian badira gainera bideo-jokoen inguruan hainbat enpresa, formazio zentro eta zaletasuna dagoen jentea ere. Eta beraz, ezinbestekotzat jotzen dugu zelan ez hor ere euskara presente egotea. Eta hor ere euskara presente egotea dinot, gertatzen jakuna dalako mundu hori gehien bat erdalduna dugula. Inglesez edota gazteleraz aritzen dana nagusiki. Eta hor ere euskararentzat guk geure txokotxoa nahi dugu eta euskara normaltasunez aritzea
baita ere bideojokoen mundu hartan. Bideojoko ez mintzatuko dozue, jardunaldi honetan, ikuspegi desberdinak plazaratuko dira, bai sektoreko profesionalena, animazio eta lokalizazio arloetara edo lanetara hurbilduko zaituena, baita ere ikertzaileek dauken ikuspegia, hizkuntza gutxituak daukien aukerai buruz bideojokoen mundu honetan, eta zelanez, baita ere, eta oso importantea dana, bideojokogintza mundurako prestatzen ari diren ikasleen ahotsak be ezagutuko dugu, entzungo dugu, esperientzia eta espektatibak zeintzuk da bezan jakiteko eta aurrera begira ere garatu beharko litzateke lan ildoei aurre egiteko. Garatzaileak, ikertzaileak, zaleak, guztiok bat egingo duzue topaketa honetan. Jokoteknia, naturaltasunez, euskaraz, bideojokoen munduaz, aritzeko jaiotako ekimena da. Disfruta beraz jardunaldi honetaz, hausnartu, aztertu eta gozatu euskaraz. Jardunaldia behintzat euskaraz izango da, eta espero daigun jardunaldi honek bide emotea euskara gero eta presenteago egoteko bideojokoen mundu honetan ere. Eskerrik asko guzti zuen ekarpenagaitik, eta ondo izan eta gozatu eguna. Lorea Bilbauk oso ondo azaldu ditu gaurko egunean izango ditugun edukiak, berriro gogoratuko diot YouTube eta Twitch bitartez jarraitzen ari zareten guztioi, mesedez gure islarientzat galderak badituzue, idatzi txatean eta guk planteatuko dizkiegu galdera horiek. Beraz, prest gaude bideojokoi buruz aritzeko eta Jokoteknia 2020ko edizioari hasiera emateko. Eskerrik asko, Jordana. Eskerrik asko eta animo egunarekin. Azteko, Julen, maira konbidatzen zaitut. Bai, ordena gaian. Gure lehenengo izlaria Julen Urrutia da, Digipen Institute of Technologyin graduatu zen 2013 urtean. Gaur egun pertsonaia diseinatzailea da, Axis Studiosen, eta beraz animazioan jarduten du. Bideojoko, zinema eta telebistarako sortu ditu animazioak, eta besteak beste Heart and Slash bideojoko indian ere parte hartu du. Bideojokoen animazioari buruz arituko da orain, eta konkretuki 3 dimentsiotako pertsonaien diseinuari buruz arituko da. Beraz, Julen, zurea da mahaia, nahi duzunean hasi zaitezke, bai barkatu. Bueno, ni Julen Urrutia naz, Gernikarra naz, eta ikusten duzuenez PowerPointen esperto da naz. Eta, bueno, ia, hau berantza da, ezta? Vale. Zuma purtsu baten gaudat itxan, no? Hola, etxe, vale. Bueno, hemen apurtxo baten gaudot berba lehenengo nire ibilbideari buruz, eta gero arituko naz apur bat, ja nire lanari buruz. Neu, txikitutatik marrazkizek eitzen ibili zen naz, bai, neu eta nire naize, beti ibili zen gara komikizek eitzen, personajik diseinetan, eta, bueno, historizek sortzen, ezta? Eta urtiegaz, hasi ginen sartzen apurtxo bat munduen, jokuen munduen, pelikulan munduen, baina, claro, momentuz, kontsumidoren moduen. Eta, bueno, akorretanaz, hasi ginen ikusten, fikziozko pelikulak, animaziozko pelikulak, fantasia, eta, bueno, ikusten genduen, geuri marrazkizek egiten gendu zenien, olako gauzek guztetan jakusela. Akorretanaz, egun baten, geure nahi nagusizek ekarri banetxera El Señor de los Anillosen liburu bat. Da liburu horrek ekartzen bazen, pelikulak dauzen diseño guztizek eta personaje guztizek, zelan eitzen biezen pilo bat bertxino, eta bueno, direktorak elegio duten bat, edo bestie. Eta, claro, ikusi gendun hor, mundu bat dauela, jentiek horretaz eitzen dauela bier, eta hor, geuri guztetan jakusen geuse bat, geuse batez biziaiko ginela, ezta? Eta, bueno, urtik pase ziren,
eta ja karrera bat hartu behar gendu nien, esetu gendun Digipen Institute of Technology. Ikusi dut hemen ikasle batzuk etorri diela, eta bueno, eurek konteko dabe hobeto Digipeneri buruz asunto oso lan doan, baina bai gure konoke apur bat konteu neuretzako zehizen zan, ezta? Neu sartu nintzen nien karreran, ja jakin naben marrazkizek eitzen, baina bertan karreran ikisi naben parte teorikoa, bueno, parte teoriko oso importanti, ezta? Komposizioan teoria, argizen teoria, kolorien teoria, eta hori izan lehenengo urtie, base tradizional batzuk ikisi gindu zen, eta claro, nik marrazkizek eitzen ibili zen itzen bizi guztize, baina horrek kontzeptuek ezagutziek, ba, niretzako mejoria oso handizia izan zen, ezta? Eta gero, urrengo 3 urtietan, 4 urteko karrera bada, urrengo 3 urtietan, geuk ikesi gendun, ja apur bat 3D modelizazioa sartzen, ezta? Eta, bueno, ba, gaur egun hori da nire lana. Karrera maitzu gendu nien, 2008an sartu ginen Jardan Slash jokuen. Eta, bueno, hau da joku indie bat, urten zan Steamerako, eta berandua urten zan PlayStation 4erako eta Nintendo Switcherako. Eta, bueno, ikusten da zuenez, ez da holako bideojoku alucinante bat, baina guretzako oso garrantzitsu izan zan, ze izen ginen 6 pertsonako ekipo txikitsu bat, eta orduen horrek gure ban esan, geu 3 artista ginen, eta enbier gendun danetarik. Enbier gendu zen personajien animazioak, enbier gendu zen personajien diseinuek, eta personajien modeloak, inguru giroak sortu behar gendu zen bebai iruden, eta ganera, hain ekipo txikitza izen da, esan egon persona bat bakarrik jokuen diseinua sortzen, ezta? Ordu beten behar genduen danon artien. Orduen geuk animazioak sortzen gendu nien, jokuen diseinuan parte hartzen egoten ginen bebai. Adibidez, zeure protagonisti badekozun atake bat eitzen, eta atake horrek X frame badeko zen, zeuk ja dezidi duten zabiz atake horren estadistikak zeintzuk izango diren, ezta? Eta estenarioak edo inguruguriak sortzen duzu zenien, ba kasu bardine da. Azkenien zeu zabiz, arti sortzen zauzela, bebai zabiz jokue sortzen, ezta? Orduen geuretzako hau esperientzia oso politxe izan zen, eta, bueno, ganera unibertsitatetik urten eta estimerako joku baten sartzie, ba, bueno, geuretzako oso berezgarri izan zen. Urrengo urtien, 2015 sartu ginen, da Valor Salud deitzen den enpresa baten. Hau da, Iruñako enpresa bat, eta, bueno, enpresa hau izetez ez da bideojokoen enpresa bat, izen zen, bueno, bideojoko bat osasunera bideratute. Kasu honetan, eurek ziren optometria enpresa bat. Sortu bilen olako makina batelakoa, non zeu jesarten zinen, eta olako kasko bat bajatzen zen zeure ganera, eta gafa batzun bitartez ikusten zen duen realidade virtualien, ba, bueno, geuk sortzen genduen hori kontenido digitala, ezta? Eta makina horrek ba, hartzen bazen medida batzuk, eta bueno, medida optometriko batzuk, eta diagnostiko bat eitzen ban, zeure biztie zelan dauen, eta, bueno, zelan mejore, eta hola. Ze hori dena manejetan zen duen, jokue manejetan zen duen begixegaz. Eta, bueno, ba, hemen barriro be ekipo txikitsu bat izen ginen, eta euke egin duen liberteade asko. Igual eitzen genduen joku bat zorgineri buruz, eta igual eitzen genduen joku bat, bai hemen ikusten da moduen olako robot gigantiari buruz, ezta? Libertade asko euki genduen, hemen barriro be animazioak eitzen gendu zen, modeloak eitzen gendu zen, diseinuak eitzen gendu zen, baina ekipo txiki bat zalez, sentibuten genduen eskinela egon profesionalmente asko azten, ezta? Eta orduen nik eta nire naizek itxi genduen enpresa hau, 2016 ba ja enpresa handi baten sartzeko. Orduen itxi genduen eta zentregu ginen gure portfolioa sortzen. Eta urte horretan kontakte duzkuen Axis Studiosek. Ontxe momentuen eurentzako nau biherrien onino. Eta, bueno, Axis Studios da animaziozko enpresa bat, eskoziarra, eta egiten da bez,
gehien bat jokuentzako trailerratan eta egoten diren sinematiketako animazio kortoak. Hemen ikusten duzue, adibidez, Destiny bigarren parteko imagen batzuk ekarri zela. Hone diren, neu egona zen proiektuek, beste batzutan egonaz bebai, baina honek sartu dute hemen, eta berak enpresiek itzen deu lan beste pilo bat enpresantzako. Adibidez, hemen ikusten duzue, Bungie Microsoftena dela Destiny, adibidez, Netflixentzako Love, Death and Robotsen kapitulo bat egin duen, hor behien daue bai Happy, Netflix eta Amazonen bideoentzako egin dune, Heroes of the Stormen Blizzarrentzako egin dune bai, eta, da beste batzuk, ezta? Eta, Axisen, gero konteko dute apurbet zein da nire lana, baina gure nabena esan da, hor da bela merkatu bat, non jokoen enpresak eskatzen dabe beste enpresa batzuri, eitzeko euren animazioak, batzutan joku barruko animazioak, eta beste batzutan eskatzen dazkue eitzeko trailer bat, eurek sortu ezin daben trailer bat. Beste enpresa batzuk dauz, adibidez Digic Pictures, Unity Image, Blur Studios, eta ni egonaz, Axis aparte, egonaz beste enpresa pare baten. Egonaz Feedme Lighten, holako enpresa txikitsu bat da, anuntzitzatan eta sartzen dire gisa, publizidadeko gauzetan, eta egonaz adibidez Blur Studiosen, da Blur Studios da, nik ustot, lehenengo enpresia hasi zana honek sinematikak egiten, eta momentu honetan nik ustot nino enpresa handizena dela. Eta gure dut hau erabili, ejemplo moduen, berbaitzeko apur bat lan pertsonala eta profesionalari buruz. Hemen ikusten duzu ez, honek 3 imagenak, ezta? Baina ezin duzu jakin, hortik nik neuk zer indoten. Ez baduzuen irakurten, deskripzio bat nire portfolioan ipintzen dutena. Adibidez, goiko imagenan, 2 personajitariko erdiko neskie eta urdinez doan neskie, hori da League of Legendseko sinematika bat. Horretan bizitan parte hartu naben, baina adibidez beko imagen honetan bakarrik egon nintzen astebete eta inaben atzeko tipoan guadainie, edo bestie da Call of Duty, eta Call of Duty horretan egon nintzen 3 egun eta bakarrik inaben hor behien agertzen da tasatzue katilue. Orduen, klaro, niretzako oso garrantzitsua da nire portfolioan nire lan pertsonala sartzi ez, recruiter batek, enpresa baten ikusten da benien, hor aldeu ikusi nire gaitasune, ezta? Orduen ekarri dute zona 2D lan batzuk eta 3D lan batzuk, eta, niretzako 2D marrazkizek eta itzio nino oso garrantzitsua da, ni honegaz hasi nintzen, eta niretzako nino hobi moduen hartzen dut marrazkizek itzie, eta nire ustez oso aberazgarri da edozein artistantzako jarraitzie, beti arkaz bategaz edo, onke sea, marrazkizek eitzen. Eta hemen, ekarri dutuz bebai, 3D proiektu batzuk, eta hau da, gure nabena esan lehen, recruiter batek ikusten baduen hau enpresa batetik, hemen ja erakusten nabil, ni neu zer nazen kapaz eitzeko. Adibidez, hemen erakusten dutena da, modeloak eitzeko gaina zela, testurak eitzeko gaina zela, eta personajiri argize eta integretako gaina zela, ezta? Hemen oso batzuk agertu ziren hor, baina ez dira agertzen, hasi que, konta egingo dut apurtxu bat. Hemen nik espliketan izen dutena da produkzio bateko workflow edo pipeline esaten jakona, da prozesue, basikamente, ezta? Eta, nire ejemploa da Axisen eitzen dugune. Axisen, animazio korto bat eitzen dugunien, azten gara ideia batetik, normalmente igual klientik emoten dozku gidoie, edo beste batzutan Axisek berak sortzen deu, eta hortik zabaltzen dire bi arrama, ezta?
Bat da storyboarda. Storyboarda, ez badakizuen zer dan, storyboarda izaten da, bueno, bineta sekuentzia bat, eta bineta sekuentzia horretan, kotetan da, zeure korto guztiz, ezta? Egiten duzu, pentsetan, zeure kamarak segitzuko izango diren, nondik nola pasako diren personajiek, eta bar. Eta bitartien, gidoie kontuen hartunde, azten die bebai, concept artist edo diseinadorak, personajin diseinuek eitzen, animazioak ez, fondoan diseinuak eitzen, edo personajin objektuen diseinuak eitzen. Storyboarda amaitzen danien, sortzen da animatika bat. Animatika hau da, storyboarda hau ipintzen da, olako denpora baten, ez da, adibidez kortoak badeko zen 5 minutu, storyboarda izango da 5 minutu, eta saiatzen zara, zeure kamera bakotxa, bebai sartzen zenbat segundu ikiko da bezen, plano bakotxak, eta bar, ezta? Hortu zu ja, hor ikusten dozu zelako formidekon zeure kortoak. Eta, ja, ekipo guztizentzako oinarri badeko zu. Bitartien, geuk, concept artisten modeloak hartzen duguz, diseinuak hartzen duguz, eta azten gara geuk geure modeloak eitzen. Modelo honek, pasten jaki ez, urrengo departamentoari, eta sortuko da bez, artikulazioak, eskeleto bat emoten dutzie, eta horregaz ja, paseko ginen, animazioa eitzera, ezta? Eta animazioa ja amaitzute dauenien, orduen joango ginen LRC deitzen den departamentoera, da departamentoa da LRC nahi deuzan lighting, rendering and compositing, eta honek eitzen da bena da animazio honek hartu, iluminazioa eta emon, eta azkenengo renderrak ataraten deuz, ja, korto honen resultau, amaiarako resultau emoteko, ezta? Orduen, nik profesional moduen eitzen dut bier arte kontzeptualien batzutan eta gehienetan modeloak eta eitzen. Orduen ningo dut berbapur bat horreri buruz. Zeuk, adibidez, kasu honetan nire ejemplo bat ekarri dut, eta kontzept bat eitzen dozu nien, personaje baten kontzept bat eitzen dozu nien, zeuk dekozuz helburu batzuk, da batzutan oso klaru egoten dire, direktorak emoten dutxuz instrukzio oso klaruek, da beste batzutan dekozu onino esplorazio pilo baten behar duzule, ezta? Eta adibidez, nik hemen neure buru eri ipini notxo zen honek helburuek. Gure naben personaje bat estilizatu izetie, gure naben olako gizon handi eta indartxu bat izetie, eta eukitzie apur bat bikingo itxurie edo, ezta? Eta gero nire referentzizek zintzu ziren ipinena esan hemen. DreamWorks Pixar, eta batez be How to Train Your Dragon edo Como Entrenar a tu Dragon DreamWorksen pelikulie. Orduen nire lehenengo pasue izeten da, hau, bai animazioarako, zein jokuetarako, personajiek sortzen dugu zenien, izeten da siluetak sortzie. Eitzen dugu siluetak, silueta batek ematen dutxu oso harien zeure personajiek planoan eukiko daben presentziz, ezta? Animazioan eta da jokuetan oso importanti da zeure personajin siluetie zein dan finko eukitzi, ezta? Eta, kasu honetan, inaben esplorazioa, kontuten eukinje, gure nabela olako tipo indartsu bat, eta probena bezen hankada finauak edo beso finauak, eta geratu nintzen kasu honetan jota azkenengoagaz, ezta? Importanti da, konzepta egiten dozu nien, ipintzien numeruak edo letrak, zegoelan, klaro, hemen dekoguz 10, baina igual dekozuz 50, ezta? Eta direktora ez ibiltzeko esaten gure dut, bigarrena, laugarren filan eskerretik azitzen. Ipini behar dozuz numeroak edo letrak oso errez identifiketako. Ja, silueta hori dekogunien, azten gara ja detailien sartzen apur bat. Urrengo detaile, nik importantzia zemoten zaten ari zenten da arpeizez. Azkenien zeure personajien personalide guztizia izango da, arpeitik urtengo da, ezta? Eta, kasu honetan ina esen prueba batzuk, eta oso harin heldu nintzen gustatzen jaten resultado batera, eta, inaben dibujoa, gero silueti egazapur bat, horren gorputzen proporzio generalak ikusteko. Hori dekogunien, azten gara variazioak sortzen.
hemen, lehen komente duten moduen, ideia oso klaru bat badekuzun, igual variazio gitxiago egin behar dozuz, edo, aunque sea, variazio horrek asko bezarratu babak izango dire, ezta? Beti ibiliko zara, esplorazio askoz bezehatzago bat eitzen. Nire kasuen, enaben euki oso klaru, bakarri jakin daben, gure nabela zeuse erapur bat mediebala edo. Orduen, inabezen variazio pilo bat, eta ikusten duzue, adibidez azkenen gorrialdien, baina zeu zertara hurbiltzen hasten azela, eta euren artien antzekotasun gisa bekiela. Gero hurrengo pausue, izango zan kolorie sartzie, eta nire kasuen, jakin naben, adibidez ez nabezela gure kolore bizisek, personaje honetan, baina enaben jakin ze kolore gure naben. Eta hemen, barriro ikusten da zelan lehenengo herrialdien, horri bilin nintzen kolore desberdina probetan, urdin elegidu naben, eta bigarren herrialdien ikusten dugu, baina urdin horren ganien probak itzen dute zela. Hurrengo pasua, niretzako oso garrantzitsu da funtzionaltasunen. Nik 3D modeloak itzen dute zelez, badakit konzept baten geuretzako oso garrantzitsu dela, geuk ulertzie pieza guztizek zelan egon behar diren sortute, ezta? Ze azkenien zuk 3D zeus ere itzen dozunien da eskultura bat sortzielez, jakinen behar dozu pieza guztizek zelan enkajeko dabe. Orduan, kasu honetan, einamen esplorazio bat ikusteko, kapaz-kapaz zelan jantziko zen personaje hau eta zelan bere pieza guztizek zelan joango ziren bat abestien ganien. Eta, hemen sortu nabezen, personaje honen armak, kasu honetan, imaginetan naben iztari batelakoa edo zala, eta ibili nintzen lantzan esplorazioak eitzen, da azkenien geratu nintzen nolako espata bategaz, arku batin bihurtzen dana edo. Eta, hau da, azkenien zeuk gitxi gora behera entregako zendune konzept artist moduen. Bier dozu modeladorantzako bizta batzuk emon, gitxien ez bi, eta detaile funtzional batzuk erakutsi, zelan izango diren, berak jakitzeko zelan modelo bier bada bezen, eta gero, oso ondo egoten da, badeko zuzen, arpaizen espresio batzuk, edo gorputzen olako postura ezberdinek eta ikustako poru bat, personaje horren personalidadie eta hori trasladetako gero eurek modelora. Hau izango zen, modeloa, ezta? Modeloa oso komplikabe da lez, piezasko eta detaile asko dekoz, nik esplikiko dut bakarrik pieza baten sorrerie. Pieza hori izango zen, sorbalda honetan dekon hori narruzko hombreri. Orduen, modelo bat eitzen dozunien, azken finien, zu zabizena eitzen da, poligonoak bat abestien alboan ipintzen, forma batzuk sortzeko. Poligono bat da, lau aldeko azalera bat, da horrik ikusten dozu ez, zelan poligona dekotezen ipin lan forma bategaz, eta forma horrek sortzen dugu, hombrera hau, ezta? Eta horreri detaile emoten dutzagu, eta hurrengo fazio izango zen teksturak azti. Teksturak ez dira bakarrik kolorie emotie. Teksturatan desiduten dozu, badibidez material baten brilloa, eta apur bat material horreri histori bat emoten dutzazu, ezta? Adibidez, horri ikusten dozue, zelan kapaka noan zikinkeria apur bat sartzen, imperfekzioak ipintzen, eta, azken finean, zuk horregaz ikusten dozu, objektu hori barrize badan, edo erabili badan, edo ez dakit aretzatik ibili badan, edo eurize jauzi badakon ganien, ezta? Hori dana zuk ipini behar dozu testuratan. Orduen apur bat, histori bat zabiz kontetan horregaz. Hurrengo fazie izango zen shading. Kasu honetan, shading oso simple da. Shading geuk esaten dutxagu zelan argizek interaktuetan daben superfizie bategaz. Orduen, kasu honetan oso simple da. Hemen, argizek oso normal interaktuetan deu, baina badeko guz beste pieza batzuk, adibidez azala edo kristala, eta horretan argizek konportamentu espezial bat deko, sartzen da, eta refrakzio bat sortzen da, eta horrek geuse guztiziek geuk imiten behar duguz ordenadore barruen
seidi nahitzen dugu nien. Eta hori izango zen azkenengo pasuetariko bat, grooming, deitzen jakona, da, basikamente da, ulia eitxie personajieri. Eta, bueno, hemen barriro, ez da bardine, uliek eitxie bizar batentzako, edo arpeizen azalien deko guzen ule txikitsuek, edo animali baten, honek dekon kasuen, animali baten ulie eitxie, ez da? Horre, materiala enbier dugu diferente, eta bera uliebe propiedade diferentiagaz. Eta, bueno, hemen ja da ikusteko zeuek apur bat, bera modeloa zelakoa dan, eta zelakoa da modeloa, uliegaz, testurak eta seidinegaz. Hemen ekarri dut render batzuk apur bat ikusteko zelakoa dan hori personajien detaile eta, ezta? Eta hau da geuk lanien entregiko gendune. Ez dut elezuki harinako personajiegaz ejemplo hau, beste personaje bat ekarri dut, mundu guztiek esatzen da zuena, eta basikamente geuk entregetan dugune da personajien biztak, holako argi neutro baten. Geure direktorak eta jefiek ikusteko ondo detaile guztizek eta eukitzeko bizta guztizek klaru, eurek feedbacka emoteko eta, korrekzioak eta hitzeko. Eta hau izango zen, ja LRC, animazioa eta gero, ikusten dozuenez, eurek argizegaz eta laguntzen dabe pilo bat historize kontetan, ez da? Ez da bardine, lehengo iluminazio neutroa, edo kasu honetan adibidez, personaje hau dekogu praktikamente igual bi iluminazioetan, baina iluminazio bakotxak histori diferente bat kontetan dugu. Eta hemen ekarri dutez adibide batzuk, ia ondo bada zen, izetez bideoa dire, eta ez daiz, baina izen dire bidizo batzuk ikusteko apur bat, komentetan ibili garela, ez da, zelan horre ikusten diren modeloak, ipintzen dutez argi diferente bategaz eta da sortzen dut apur bat fikziozko realidade hori, ez da. Hau izetez da, bidizo bat, bakarrik kamari emobi duten apur bat, personajen inguruen. Personaje, objetuen inguruen. Eta hemen bebe bai bidizo bat egonda, baina ez da ikusten hemen. Así que hori zingo zan txarlien amaierie. Uste dut, orduz ondo guazela, ez da? Eskerrik asko, Julen. Ez bakitia hemen gauden artean galderaren bat daukazuen. Julen entzat, bestelanik prestatu ditut galdera batzuk. Eta uste dut ez ditugula galderak YouTube eta Twitchen. Esan duzu, bai, bideojokoetan pertsonaiak diseinatu dituzula, baina baita ere bideojokoen sinematikak. Bai. Bideojoko batentzako sinematika batean lanean ari zarenean, zenolako argibideak ematen dizkizute hori prestatzeko? Zeren askotan gertatzen da sinematikak oso politak ditugula animazio batekin ikaragarria eta gero jokoaren gameplayak ikusten ditugunean ez dutela bat egiten adibidez trailerrean ikusi dugunarekin. Bai, hemen askotan esaten da sinematika apur bat engainosoak direla, ezta? Baina, klaro, sinematikak sortu ziren jokuek izen zirenien kasi lau pixel edo lau poligon, ezta? Orduen, modu bakarra zan jendik ikusteko personaje horrek benetan zelakoak ziren, ezta? Gaur egun hori bizi izen ez da ben jentiek ikusten deu bakarrik dela personaje hori apurtxo beto egin je, eta orduen euritzako apur bat faltsu egiten da, ezta? Baina azkenien honek, bere rekorridoa deko, adibidez Final Fantasy urten zanien, urten da zenien lehenengoak, sinematika honik ziren modu bakarra zeuk ikusteko personaje honik benetan zelan ziren, ezta? Orduen, guretzako, ontsa momentuen frontera hori askoz be fina bada, azkenengo urteetako grafikoak, ize sinematikan modukoa die, eta badauz sinematika batzuk direnak jokuko motorrien bertan eitzen direnak, baina motorari kaina apurtxo bat gitzauz hartun de. Osa, ja, gero eta
gero eta linea fintxua badago, ez da, bizen artean. Baina egize da, geuretzako lan egiten dugunien, adibidez, nik izango neke, niretzako personalmente erreza badala, adibidez modelo bat eitxe, cinematika bat entzako, limitazioa gaitik. Azkenien, zuk render bat eitzen duzunien, altzara egon ordu bete render hori eitzen, ezta? Eta da frame bat bakarrik, baina joku baten bihar dozuz olako 60 frame segundu baten. Eta orduen azkenien zuk hori eitzeko joku baten shaderrak eta preparetan dozu zenien, argizek ez teu eitzen, lehen komente duten moduen azalan shaderran adibidez, argizek ez teu eitzen ibilbide hori. Hori dana da trukoak dire jokuetan, ezta? Eta horrek geuse guztiek montetie, geuse oso teknikoak dire, eta restrikzioa hainbeste eukitzie joku baten personaje bat sortzeko, geuretzako apur bat gatzagoa da. Geuk cinematika baten personaje bat eitzen dugunien, praktikamente ez dugu limiterik. Bigarren galdera bat daukat zuretzat. Artistaren lanari dagokionez. Uste duzu bideojoko eta fikzio animazioa egiten dutenen artean aldea dagoela? Edo elkareman bat aurkitzen dugu bi alderdien artean, ia ez dakit ondo azaldu naizen. Animazio tradizionala egiten duen artista batek errestasuna izango luke bapatean bideojoko batentzako animazioa egiteko? Nik uste dut baietz. Azkenien animazioak, base batzu dekoz, printzipio batzu dekoz, eta adibidez, pelikula bat eitzeko edo korto bat eitzeko ikesita ben persona batek, printzipio horrek aplike biherko bazen, bere jokuen animazioak eitzen da bezenien. Diferentzize da, pelikula baten zeku bakarrik egiten dozule animazioa angulo batetik ikusteko, kameraren angulotik. Baina joku baten, zuken bihar dozu animazio hori, edo zein angulotetik ikusteko. Bueno, depende jokue, ez da, baina gaur egunko joku gehizenak iruden dire, eta, kamari aldozu mugidu. Orduen, kontutan oki bihar duzune da, batzuetan enbihar duzula animazioa, 120 frame segunduko, eta angulo guztizetatik ondo ikustie, eta ganera, lehen komente dugun moduen, motor grafiko horren geuse teknikoak kontuen hartunde. Baina, animazioak printzipioak azkenien bardine dire. Euki bihar duzune da kontuen da, azkenien produktu horren funtzioa zein dan. Begiratuko dut bada espada, galdera bat daukagu bai, YouTubek edo Twitchetik iritsi zaiguna. 3D modeloak egitean, eskultura eta retopologia egiten duzu? Galdetzen digu Gari Larrañagak. Bai, Eta oso artista ederra zarela, Bai, retopologia da, lehen komente dutena, topologia ditzen jako, zeuk zeure objektu baten dekozun geometriari, ezta? Orden, retopologia esaten jako, zeuk egiten dozunien, adibidez geuk, eskultura hori digitala egiten dugu, ZBrush ditzen den programa baten, ezta? Eta hori normalien egiten dugu, praktikamente, guztinegaz lan ingo zen duen moduen. Ez dekogu limiteri. Baina gero hori ja programatara bat apasetako ibili biergara ganetik poligono horrek sortzen. Hori zengo zen retopologia haitzie. Da orduen bai, geuke personaji sortzen dugu zinen, eitzen dugu lehenengo eskultura hori eta gero eitzen dugu retopologia. Galdera Twitchetik etorri da eta zer Xnetek egin du, barkatu. Galdera gehiago ez baditugu, agur esango diogu Juleni, eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Bai, zeberi. Eskerrik asko. Orain, bigarren islariari arrera egingo diogu, Itziar Zorrakin. Gaur ez da Bilbora etorri, baina bideo bidez bere hitzaldia helarazi digu. Eta bideoa ikusiko dugu, eta horren ostean bideo dei bat egingo diogu, eta galdera batzuk planteatuko dizkiogu. Itziar Zorrakin linguista da, Euskal Herriko Unibertsitatean itzulpengintza eta interpretazioan graduatua da, eta ondoren, teknologia berrien itzulpengintzan espezializatu egin zen Universidad Internacional Méndez Pelayon. Gaur egun, EHUn ari da doktoregai bezala. Bere doktoregotza tesia bideojokoen lokalizazioari buruzkoa da. Lan akademiko horretaz gain ere, itzulpen proiektuen kudeatzaile bezala lan egiten du LinguaBoxen. Bertan, 1500 hizkuntza kombinazioarekin lan egiten dute.
Bideojokoen lokalizazioa zer den azalduko digu eta hainbat adibide ere ikusiko ditugu. Ziak dut izena eta bideojokoen lokalizazioari buruzko doktorego bat idazten ari naiz Euskal Herriko Unibertsitatean. Gaur gure ikerkuntzaren zati bat azalduko dizuet. Hitzaldia 5 ataletan zatituta dago. Lehenengoz, lokalizazioa definituko dugu, gero lokalizazioaren 3 mailak bereiziko ditugu, lokalizazioaren originalarekiko harremana aztertuko dugu eta itzultzailean lan baldintzei hitz egingo dugu. Azkenik, lokalizazioaren garrantzia azalduko dugu. Hasteko galderarik garrantzitsuena. Zer da lokalizazioa? Lokalizazioa ofizialki merkatu baterako prestatutako bideojoko bat beste merkatu berri batean sartzeko egin behar den prestakuntza da. Lokalizazioa ulertzeko bideojokoen bi ezaugarri oso garrantzitsuak hartu behar dira kontuan. Lehenengoa, produktu multimodalak direla eta bigarrena entretenimendua dutela helburu. Zer esan nahi du honek? Produktu bat multimodala dela esaten dugunean, esan nahi duguna da informazioa komunikazioaren behin modutik ailegatzen zaigula. Lehenengo modua irudia da. Eta hemen sartzen dira pertsonaiak, kinoak, eta pantailan ikusten dugun guztia. Bigarren modua soinua da. Soinuan sartzen dugu musika, efektu soinudunak eta elkarrizketak batez ere. Gero badago, hirugarren modu bat, agian ez dena hain importantea, baina badagoela ere, eta da vibrazioa. Agenteak edo periferikoak vibratzen dutenean. Adibide batekin ikusiko dugu. Pantailan ikusten duzuen irudia antzerki-tirutik aterata dago, eta erakusten duena da protagonista kutsu baten aurrean. Jokoa ingelesez jokatzen dugunean, entzuten duguna hurrengoa da. Pantailan ikusten duzuena. Ikusten duzuenez, txiste bat egiten dute, informazioaren bi moduekin jokatuz. Irudiarekin kutsu bat ikusten dugulako eta soinuarekin kutsu bat aipatzen delako. Esan dugu jokoaren helburua entretenimendua dela. Eta originalean txiste bat agertzen denean, itzulpenean ere txiste bat sartzen saiatu behar dugu. Gaztelaniaz horrela konpondu zuten. Ikusten duzuenez, esan nahi literala aldatu egin da, baina txistea mantentzen da eta komunikazioaren bi moduak errespetatzen dira. Nik dakitala ez dago joko honen euskarazko bertsiorik, baina nahi bat duzue, pentsatu euskaraz nola konponduko zinuten eta amaieran esango didazue. Normalean, lokalizazioaren atalik garrantzitsuena itzulpena da, baina ez da bakarra. Adaptazio kulturala ere kontuan hartu behar da. Aldatu behar diren ezaugarri batzuk moneta, data eta testuaren norabidea dira. Esaterako, ingelesez, monetaren simboloa ez da zenbakiaren atzean jartzen aurrean baizik. Eta euskaraz badakizuenez, data urtearekin hasten da, baina gaztelaniaz egunarekin. Eta estatu batuetako ingelesean hilabetearekin. Jokoa arabierara itzultz gero, testu osoa eskuinetik ezkerrera ipini behar da. Aldaketa hauek guztiak egin ahal izateko jokoa hasieratik programatu egin behar da. Eta jokoa lokalizazio potentzial batentzat prestatzeari internazionalizazioa deitzen zaio. Beste adibide batekin ikusiko dugu. Esaldi hau. Nora itzuliko zenukete esaldi hau. Ez da oso zaila, nahiko sinplea da. Baina segurazki eko bezalako pertsonaio batean pentsatu duzue. Eta zer gertatzen da jokalariak Kristi aukeratu badu. Pokemon Kristal jokoan jokalariak bere protagonistaren generoa aukera dezake. Eta horrek esan nahi du, jokoan agertzen diren esaldi guztiak protagonista maskulino eta femenino batentzat prestatuta egon behar direla. Gaztelaniaz horrela geratuko litzateke esaldia. Eta nire ustez hemen bi arrazo daude. Alde batetik nahiko txusia dela inbeste baga ikustea, eta bestetik esaldia oso luzea dela. Originalarekin konparatuz ikusiko duzue nahiko luzeagoa dela. Esaldia botoi edo gunguillo txiki batean jarri behar badugu, agian ez dugu lekurik izan. Beraz, programatzaileek internazionalizazio prozesuan bat jarraitu badute, jokalariak bere aukeraketaren arabera esaldi maskulinoa edo femeninoa ikusiko du.
baina programatzaileek hau kontuan izan ez badute, barratxoak ikusi beharko ditu jokalariak. Lokalizazioaren alde garrantzitsu bat adaptazio kulturala da, eta bideojokoen historiaren hasieratik existitu egin da. 1980 urtean Pac-Man jokoa argitaratu zenean, aldaketa importanteak egin ziren pertsonaien izenetan. Japonian, titularen izena Pac-Man izan zen, baina lokalizatzaileek pentsatu zuten errazegia zela Pac-Man hitz itsusi batean bihurtzea lehenengo P izkia F batekin aldatuz. Beraz, izena aldatu zioten. Fantasmatxoen izenak ere aldatu zituzten. Pantailan ikusten dituzue fantasmatxoen izenak japonieraz, haien transliterazioa eta lokalizazioan egin zutena, belarriarentzat atseginagoa izateko. Hurrengo adibidea, 1988 urtean argitaratu zen Super Mario Bros. Jokotik dator. Joko honetan aldaketa handiak egin zituzten, pantailaren koloreetan, elementuen kokapenean eta baita hizkuntzaren aldetik zeuden aldaketak. Jokoaren pantaila bakoitzaren amaieran, esaterako printzesak esaten zuen. Eskerrik asko, baina zure printzesa beste gaztelu batean dago, eta pantaila batzuen ondoren nahiko frustragarria zen. Amaierara ailegatzen zinenean, printzesak japonieraz esaten zuen eskerrik asko, azkenean bakea bueltatu egin da. Baina, estatu batuetan, txiste bat jarri nahi zuten, eta printzesak esaten duena da eskerrik asko, baina printzesak beste gaztelu batean dago. Barkatu, txantxa zen. Oso bromazaleaz egin zen printzesa ingelesez. Hurrengo adibidea, pertsonaia mikorista. Japonieraz, Kitan deitzen zen eta ingelesez Zidan jarri zioten. Final Fantasy bederatziko jokoan agertzen da pertsonaia. Baina gauza da, garai horretan, Zidan izeneko futbolari bat zegoela, frantsesa, Zidan izenekoa. Eta ez zioten pertsonaiari futbolari baten izena jarri nahi. Beraz, Europan, herrialde bakoitzak pertsonaiaren izena adaptatu egin zuen bere erara, eta pertsonaiak azkenean 5 izen ezberdin izan zituen. Azken adibidea, eta ja amaitzen dugu, beste Final Fantasyko joko batekoa, Final Fantasy 10-ekoa. Hemen spoilerrak egingo dizkizuet, baina 19 urte pasatu direnen eta barkatuko didazuela espero du. Jokoaren amaieran, Tidus mutila sakrifikatu egiten da Yuna eta mundu guztia salbatzeko. Eta adioak egiten ari direnean, Yunak eskerrik asko susurlatzen dio. Eskerrik asko Japonien agian esanaiz beteriko hitza da eta kontekstuan, testu inguruan, ondo geratzen zen, baina estatu batuetan pentsatu zuten motz geratzen zela eta esnai literala adaptatu zuten kulturaren arabera. Itzulpenean, Yunak esaten duena maite zaitut da. Beraz ikusten dugu beti, batzuetan, esnai literala ez dela testu ingurua bezain importantea. Lokalizazioaren definizioa eta adibideak ikusi ditugu, baina ziur nagaritu duzuela jokoak ez direla beti itzultzen. Normalean, 3 lokalizazio maila bereizten dira. Kasa eta gidoia liburua, lokalizazio partziala eta lokalizazio osoa. Lehenengo mailak izenak adierazten duen bezala, kasa eta gida liburua itzultzen dira. Formatu fisikorik ez dagoenean, gero eta gehiago gertatzen den gauza, kasa aurkezpenarekin ordezkatzen da eta gidaliburua argibideekin. Nahiko erraza badirudi ere ez da beti horrela. Hemen esaterako adibide bat jarri duzuet, Speed 2000 urtean argitaratu zen joko batena, eta 3 diseinu izan zituen. Bat estatu batuetarako, beste bat Europarako eta hirugarrena Japonerako. Oso ezberdintasun handiek ikusten dira, lehenengo biztan agertzen dira. Europan eta estatu batuetan akzioa eta etzaien aurkako borrokak gustatzen zaizkigu. Eta Japonian aldiz plataformak eta puzzleak oso gustuko dituzte. Hau diseinuetan nabaritzen da.
Estatu Batuetako dragoia sua dauka atzean, oso serio dago, eta Europakoa ere kolore ilunak dauzka, eta etsaiak borrokak iragartzen ditu atzean etsai bat ikusten delako. Japoniako diseinuan ordea, dragoia irribarre egiten ari da eta diseinua oso kolore alaiak ditu. Beste bigarren adibide honetan gauza bera gertatzen da. Ezkerrean, Europako eta Estatu Batuetako diseinua daukagu, pertsonai serioekin eta kolore ilunekin, eta eskuinean Japoniako diseinua kolore alaiekin eta pertsonaia irribarretsuekin. Adibideetan ere gauza bera gertatzen da. Adibide hau, jakanda ezkerreko jokoarena da, baita ere, eta ezkerrean kolore neutroetan Europako eta Estatu Batuetako adibideak ikusten ditugu, baina eskuinean, Japoniako diseinuan oso kolore distiratsuak daude. Orduan, ikusi dugu lokalizazioaren lehenengo mailan ere oso aldaketa handiak egiten direla kulturaren aldetik, eta aldaketa hauek daudela beti itzultzailearen eskuetan. Bigarren mailara pasatzen garenean, aurkezpen eta argibidei pantailako testuak gehitzen zaizkie. Hemen daude menuak eta azpitituluak esaterako. Witcher 3 jokoak 2011an gaztelaniaz lokalizazio partziala izan zuen joko bat zen. Hemen ikusten duzuen informazioa Steametik aterata dago. Ikusten duzuenez, 7 hizkuntza gaztelania barne lokalizazio partziala izan zuten, eta 5 hizkuntza lokalizazio osoa. Witcher 3 jokoak 2015an argitaratua diru mordoa bildu zuen, baina hala ere gaztelaniaz lokalizazio partziala baina zuen izan. Pasaren emanaldian gogoratzen baduzue, bazeuden lokalizazio osoa izan zuten 5 joko. Eta kasu honetan 7 dira, portugesa eta japoniera gehitu zailelako, baina gaztelania oraindik lokalizazio partziala dauka. Nahiz eta Espainia munduan fakturazioaren arabera munduko 9. merkatua izan. Honi buruz, garatzaileek esan zuten, jokoaren aurreikuspenak egiterakoan, hasiera batean uste zutela gaztelania ez zuela merezi. Gero, salmentak ikustean iritziz aldatu ziren, baina esan zutenez, dagoeneko beranduek izen lokalizazio prozesu bat hasteko. Azpitituluak horrelako programetan egiten dira. Hau adibide bat baino ez da, eta beste programa batzuk daude, baina gutxi gora bera, hau da azpitituluak lokalizatzeko aspektua. Filmen eta serien azpitituluak egitean badaude arau batzuk irakurmena errazteko. Esaterako, pantailan gehienez 2 lerro egon behar direla, eta lerro bakoitzeko 35 edo 40 karaktere egon behar direla. Gainera, azpitituluak segundoko karakteretan neurtzen dira. Hau da, azpititulu bakoitz o karaktere bakoitzak pantailan zenbat denbora egon behar den jokalariak irakurri ahal izateko. Puntu honetarako, enpresa bakoitza bera arauak izango ditu, baina gutxi gora bera 15 karaktere segundoko erabiltzen dira. Argazkian gora ikusten duzuen lerroa luzeegia da, eta segurazki moztu egin beharko da. Horregatik, batzuetan, pertsonaia batek esaten duena eta subtituluetan jartzen dena ez da gauza bera. Subtituluak moztu egin behar direlako ondo irakurri ahal izateko. Arazoa da, bideojokoetan ez direla beti arau horiek jarraitzen. Metro Exodus jokotik ateratako adibide honetan esaterako 3 lerro ikusten dituzu eta nahiko beteta dauden 3 lerroak. Beste joko honetan, Clive Barkereko jokokoa 6 lerro daude pantailaren zati handi bat erabiltzen. Eta beste adibide hau, Death Stranding jokoarena da. Ez dakit joko hau jokatu duzuen edo zer nolako telebista daukazuen, baina nik behintzat jokatzen dudanean ez dut ezer ikusten, ezin dut ezer irakurri, eta interneten ikusi dudanez ez naiz horrela pentsatzen duen bakarra. Beraz, hemen garatzailerik badago, mesedez, pentsatu jokoaren testuaren handieran joko bat lokalizatzean edo garatzean. Irudi formatuan agertzen den testuari beste gai bat.
Irudi formotan agertzen den testuari testu grafikoa deitzen zaio, eta internazionalizazio prozesu bat segi ezean, gainerako testuak baino lan handiagoa emango duen testua da. Testu grafikoaren lanketa errazteko irudiak kapetan landu behar da. Kapa batean irudia jarri eta beste kapa batean testua jarri. Horrela testua exportatu egin ahalko da, itzuli eta gero berriro importatu. Hemengo adibidean, Sorginen kondairaren jokotik hartuta, oso ondo egin den lokalizazioaren adibidea ikusten duzu. Asmatu dezakezuenez, lokalizazio osoan, jokoaren aspektu guztiak itzultzen dira. Kasa, gidaliburua, azpitituluak, testuak eta ahotsak. Audioaren bikoizketak erabaki garrantzitsua da. Lokalizazioaren aurrekontuaren 50% edo 60% erabiltzen duelako. Testuaren itzulpenak berri bakarrik 10% edo 15%. Witcher 3-ren adibidera bueltatzen bagara, 450.000 hitz inguru zeuden itzultzeko, eta 950 ahots ezberdinak erabili egin ziren. Lokalizazio prozesu osoak 2 urte terdi iraun zuen. Erreferentzia moduan, Eraztunen Jaunaren trilogia 3 liburuak gutxi gora bera hitz kopuru berbera izan zuen. Beraz, garatzaileek esaten zutenean ez zutela denbora lokalizazio prozesu bat hasteko, segurazki benetan esaten zuten. Bikoizketa egitean, bikoizketaren arauak jarraitu behar dira. 3 arau dauzkagu. Isokronia, sinkronia zinesikoa eta sinkronia fonetikoa. Ikusiko ditugu. Isokronia hitzaldiaren luzera da. Originala 10 segunduz irauten badu, itzulpenak ere 10 segundu iraun behar du edo pizka bat gutxiago. Arazoa da, ingelesetik hizkuntza romanikoetara itzultzean, testua 130 bat luzatu hori dela, eta horregatik batzuetan hitz batzuk moztu egin behar dira. Orduan, badauzkagu, azpitituluen eta bikoizketaren ezberdintasunak azaltzeko 2 arrazoi. Bat, azpitituluak ondo irakurtzeko moztu egin behar direla, eta 2, bikoizketa ondo egiteko batzuetan ere moztu egin behar dela. Bigarren sinkronia zinesikoa da. Hau mugimenduaren sinkronia da. Pertsonaia batek beste bat agurtzen duenean edo zerbait seinalatzen duenean, itzulpenak hau kontuan izan behar du. Eta originalak justu hor esaten duenean, itzulpenak ahi esan behar du, arraroa ez izateko. Azkenik, sinkronia fonetikoa, edo Espainietako sinkronia. Lehen planan agertzen diren pertsonaien bikoizketak egiterakoan, hauaren mugimendua kontuan hartu behar da. Eta originalean A handi bat ahoskatzen badute, itzulpenean ezin dute U txiki bat ahoskatu. Hau oso zaila da eta ezin da beti lortu, baina gutxi gora bere itzultzaileak saiatu behar da hizki antzekoak erabiltzen dituzten hitzak aukeratzen. Normalean egiten dena da, original batetik itzulpena egin eta itzulpena gutxi gora bera hizki antzekoekin prestatzea. Baina azken belaunaldiko jokoetan, esaterako gutxi barru aterako den Cyberpunk jokoan alderantziz egin dute. Originala zeukaten, itzulpena egin dute, eta gero programa batekin pertsonaia originalen hau mugimendua adaptatu dute itzulpena jarraitzeko. Hau oso ondorio onak dauzka itzultzaileen lanerako, baina baita jokalarien joko esperientziarentzat. Justu ez duztelako hau mugimenduaren arazoak izango, hemendik aurrera, horrela jarraitzen dugu. Honi guztiari eguneraketak deitu behar zaizkio. Enpresa batek jokoa 5 hizkuntzetan eskaintzea erabakitzen duenean, eguneraketak ere hizkuntza horietan eskaini beharko ditu. Adibidean ikusten dugun gabonetako promozio berezia, esaterako elebiduna da gaztelaniaz eta euskaraz. Eta ez da erabaki hutsala. Gremlinsin jokoaren garatzaileek hilero 2.000 edo 3.000 euro inbertitzen zituzten
estimeko promozioak 6 edo 7 hizkuntzetan iragartzeko. Itzulpen bat egiterakoan, eta ja hirugarren kontura pasatzen gara, itzulpen bat egiterakoan estrategia ezberdinak jarraitu ditzakegu. Originalarekiko harremanaren arabera bi estrategia nagusi daude, etxekotzea eta arrostea. Adibide batekin ikusiko dugu. Ez dakit pertsonaia hauek ezagutzen dituzuen. Monkey Island jokokoak dira. Lehenengo hau Kairus deitzen da, bai ingelesez eta bai gaztelaniaz ere. Ez zuten itzulpenean izena aldatu, eta oso soinu ingelesa dauka. Bigarren pertsonaiaren izena ingelesez Herman Hutrud da, eta gaztelaniaz Horatio Torquemada jarri zioten. Ahoskatzeko asko errazagoa dena eta oso hurbilagoa dena. Beraz, Kairus arrostutako izen baten adibidea da eta Horatio etxekotutako izen baten adibidea. Jokoaren eta testuinguruaren arabera estrategia bat edo bestea aukeratuko dugu. Esaterako, bideo-jokoa Ipar Amerikako mendebaldean oinarrituta dago eta pertsonaia guztiak kauboiak badira, ez du zentzu askorik itzulpenean pertsonaiaren izenak eta itxura etxekotzea. Egin nahi duguna da, jokoaren exotismoaz gozatzea. Baina exotismoak ez du beti lekurik. Irudi hauek Animal Crossing simulazio jokoarenak dira. Joko honetan, data eta sasoiaren arabera, irudiak eta elkarrizketak aldatu egiten dira. Hemen gabonetako itxura ikusten duzue pantaila batean. Ezkerrean, Estatu Batuetako bertsioa dago eta ikusten duzuenez, kanpaiatxoak, kanpaiatxo txikiak daude, Estatu Batuetan, Gabonetan, kanpaiak jotzen dituztelako. Baina eskuinean, Japoniako bertsioa daukagu. Haiek Japonian, Gabonetan, txanponak botatzen omen dituzte iturrietan Gabonak ailegatzen direnean. Eta horrezagatik aldatu egin zuten, herrialde batetik bestera ikusten duguna. Beste adibide batzuk daude, baina uste du ezin ditugula ikusi, baina oso Animal Crossing oso etxekotutako joko bat da. Bi estrategia hauek etxekotzearena eta arrostearena ez dira bideo-jokoetan bakarrik erabiltzen. Serietan eta komikietan ere ikusten ditugu. Ez dakit esaterako Spiderman iraniarraren bertsioa ezagutzen duzuen, edo The Simpsonen lehengusu arabiarrak esan zunz. Uste dut 20 kapitulu edo egin zirela eta gero kendu zutela seriera, baina gauza da horrelako itzulpen drastikoak, etxeko dutakoak, batzuetan egiten direla. Lokalizazioaren ezaugarri orokorrenak ikusi ondoren, itzultzaileen lanari buruz hitz egingo dugu. Lokalizazioarentzat espezifikoak diren programak dauden arren, gutxi gorabehera itzultzaileen aldiak horrelako Excel artxiboetan lan egiten du. Eta horretarako arrazoirik nagusiena aldi bereko irteera da. Hasiera batean, bideo-jokoak garatzaileen herrialdean ateratzen ziren eta gero hilabete batzuk geroago gainerako herrialdeetan argitaratzen ziren. Gaur egun ordea, bideo-jokoak hilabete berean ateratzen dira munduko herrialde garrantzitsuenetan. Witcher 3-ren adibidera bueltatzen bagara, lokalizazioa 2 urte erdiko prozesua izan zela esan dugu. Logikoki, garatzaileek ezin dute produkzio prozesu osoa amaitu eta gero lokalizazioarekin hasi. Produkzio eta lokalizazio prozesuak beraz aldi berean gertatzen dira. Diapositiba honetan oso simplifikatutako produkzio prozesuaren faseak dauzkazue. Eskema honetan, diseinuaren eta implementazioaren artean internazionalizazioa egin behar da. Hau da, jokoa lokalizazio potentzial batentzako prestatzea eta lokalizazioa erraztuko duen diseinuan pentsatzea. Lokalizazioa implementazioaren fasean egiten da eta horrek esan nahi du itzulpena egiten denean jokoa oraindik ez dagoela prest. Gainera, irudi batzuk prest badaude ere konfidentzialtasuna eta ezjakintasuna direla eta batzuetan ez dizkiote irudi horiek itzultzaileari bidaltzen.
Jokoa azkenik prest dagoenean testoa egiten da, eta hemen testeo teknikoa eta testeo linguistikoa egin behar da. Testoa egiten dutenek itzulpena bere testuinguruan ikusten duten lehenengo pertsonak dira. Horrela ikusi dute esaldi bat luzeegia bada edo itzulpenarekin arazoren bat dagoen. Gero, ikusitako akatsak txosten batean jartzen dituzte eta garatzaileek erabakiko dute akatsa handia bada zuzentzea edo txikia bada ustea. Bideojoko handi batean itzulpena pertsonaia askoren eskutik pasatzen da eta jokalarira ailegatu arte. Joko txikiagoetan figura batzuk desagertu egiten dira edo batu egiten dira, baina gutxienez horrengo figurak izan beharko ditugu. Lokalizazio ingenieria, hau da, testua esportatzen eta importatzen duena, itzultzailea eta testeatzailea. Denbora luze, orain ja amaitzeko, denbora luze daramagu lokalizazioari buruz hitz egitean, baina zergatik da lokalizazioa hain importantea. Merezi ote dut joko bat lokalizatzea benetan? Autore eta garatzaile askoren hitzetan, bai, lokalizazioak merezi du. Jokoaren eta estudioaren arabera, lokalizatutako bertsioak irabazien 60% izatera ailegatu ahal da. Eta ez da bakarrik joko handienetan gertatzen. Indie bideojokoen garatzaileek ere lokalizazioaren sariak dastatu dituzte. Diapositiba honetan horrela pentsatzen duten enpresa batzuen adibideak jarri dizkizuet. 1000 adibide egongo dira eta segurazki esperientzia txarra ere izan duten garatzaileak egongo dira. Baina dauzkagun datuen arabera, orokorrean lokalizazioa irabaziak handitzeko aukera ona dela dirudi. Bideojokoen liburu zurien ez dakit denbora gutxi geratzen zaiz. Bideojokoen liburu zurien arabera, Espainian garatutako bideojokoen fakturazioaren 35% Espainiatik dator, baina fakturazioaren beste 2 urtean inguru Ipar Amerikatik eta Europatik datoz. Orduan, jokoak atzerriko hizkuntzetara gehiago lokalizatuz agian irabaziak handitzeko aukera daukate Espainiako garatzaileek. Eta hemen ikusten duzuenez, Espainiako jokoetako 19% katalanez dago, katalanez argitaratzen da. Euskaraz bakarrik 2%. Nire esperientziaren arabera, euskarara itzultzea, katalanera itzultzea baino garazteagoa da. Eta agian horrek zerikusia dauka, baina ez da. Ikusi duzuenez, lokalizazioa prozesu konplexu eta zorrotza da garatzaileentzat, eta erraza da amore ematea, baina orokorrean merezi duen esfortzua da. Ekonomikoki guztiz errentagarriak ez diren hizkuntzetan ere lokalizazioak jarratzaile komunitate bat biltzeko aukera ematen du. Edo bestela, atzerriko prentsari bidaltzeko eta publizitate gehiago izateko. Nire ustez, garatzaileek gero eta gehiago balioesten dute lokalizazioa, baina batez ere indie jokoetan beldurra ematen die lokalizazioan inbertitzea ez badakite jokoak zer nolako harrera izango duen. Amaitzeko, hasieran ikusi dugun adibidera bueltatzen naiz. Pentsatu duzue nola itzuliko zenuten euskarara? Hemen daukagu gaztelaniazko bertsioa eta nik proposamen bat jarri duzuet. Baina agian zuek beste aukera bat izango duzuet. Eta orain bai, eskerrik asko guztioi, gustatu zaizuela espero dut, eta zelantzaik badituzue edo lokalizazioari buruz hitz egin nahi baduzue, hemen daukazue nire posta elektronikoa, eta besterik ez, mila esker! Orain, bideodeiaren tartea da, eta uste dut Itziar konektatzeko dagoela. Hemen deian ikusi dudalako, baina bitartean pare bat minutu emango dizkegu. Kaixo, Itziar! Hor bazaude, konektatu! Kaixo! Egunon! Ikusten zaitugu, Itziar. Baina ez zaitugu entzuten. Ez dakit zergatik ez zaitugu entzuten. Zuk niri entzuten nauzu? Bai,
Itxaron segundutxo bat teknikariak etorriko dira. Eta saiatuko dira konpontzen. Bitartean esango dizut, ikusi dugu zure aurkezpena, mila esker. Eta egia esan ni erabiltzaile bideojoko jokalari bezala identifikatuta sentitu naiz hainbat puntuta. Orain bat. Perfecto, vale. Ondo. Bai, eskerrik asko Itziar, zure aurkezpenagatik. Esaten ari nintzen bezala, ni bideojoko jokalari bezala hainbat kasutan identifikatuta sentitu naiz aipatu dituzun adibide batzuekin, adibidez azpitituloekin. Pasaden urtean The Outer World bideojokoa jolasten hasi nintzen, azpitituluak hain txikiak ziren, erabaki nuela, ez nuela jarraituko jolasten, eta sentitzen dut, baina hori konpondu zutenean eta partzea jarri zutenean, ja berandu egizen niretzat, ja jokalari bezala galdu ninduten. Ez dakit hemen bilduta gaudenen artean galderaren bat daukaten zuretzat, baduzue? Ez? Berdin du, nik baditu dalako. Azteko, batez ere interesatzen zaigu, gu Gamerontzi elkarteak euskara eta bideojokoak uztartzeko helburua dugunez, hizkuntza gutxituen ikuspuntua, hainbat aldiz aipatu duzuzuk zure aurkezpenean. Euskal Herrian elebidunak garela kontuan hartuta, zer nolako garrantzia dauka euskaraz bideojokoak jokatzeko aukera izatea? Zure ustez. Oso galdera ona, baina nik ez dakit erantzun aldo izudan. Azkenean hori bakoitzaren arabera garrantzitsuagoa edo ezain garrantzitsua izango da, ez? Bakoitzak erabakiko du zein hizkuntzatan jolastu nahi duen edo zer hizkuntzan jolasteko prest dagoen. Esaterako, nik tesiaren barruan egiten ari naizen inkesta baten arabera, jokalariak haien 10 hizkuntzan jokatzea nahiago dute, baina beste hizkuntzatan ere jolasteko prest daude. Orduan, garatzaileek eskaintzen badute euskara, ondo, baina ez dute eskaintzen jokoa ere erosiko dute. Orduan, alde horretatik, azkenean garatzaileek enpresak dira, eta diru gehiago irabazten badute, lokalizazio batzuk kenduz, egingo dute. Baina nik, esan nizun bezala, baikorra naiz, ze duela urte batzuk jokoak 5 hizkuntzetan gehienez argitaratzen ziren, eta orain ja 12 hizkuntzetan dauden jokoak dauzkagu, orduan kopurua handitzen ari da. Eta teknologiari esker nik uste dut lokalizazioa gero eta errazagoa eta ez hain garestia dela, orduan denborarekin uste dut hizkuntzen aukera handitu egingo dela, eta agian egunen baten izango ditugula ere bideojokoak euskaraz, baina itxaron beharko dugu. Zure aurkezpenean aipatu duzu katalanarekin alderatuta, zure esperientziaren arabera, garestiagoa dela euskaratzea. Azaldu aldi guzu zergatik? Horrelak direlako prezioak. Uste dut, linguista gehiago daudela gaztelaniatik katalanera ikutzen dutenek, eta gainera antzekoagoa dena ez hizkuntza, euskaraz gramatika ere aldatu egiten da, eta batzutan gramatikaren aldetik gauzak aldatu egin behar dira, ez da, ezin da hainbeste hitzez hitz itzuli, eta esaldiaren orden aldatu egin behar da, edo batzuetan programazioarekin zerikusia daukaten aldaketak egin behar dira ere, baina orokorrean edo zer itzultzeko ez bakarrik jokoak, baita manualak edo gauza teknikoak, euskara katalana baino garestiagoa izan nahi da. Eta bukatzeko, eta oraintxe aipatu duzunaren hildotik, zure ustez zein da euskararen erronka bideojoko lokalizazioen arloan? Zuek egiten duzuen lana oso ona da, eta jokoteknia bezalako jardunaldiekin asko laguntzen dutela uste dut, baina hori eskatzea eta foroetan ere euskaraz jolastu nahi dugula esatea, eta horrekin pizkanaka uste dut aurrera goazela, eta uste dut hori lortuko dugula egunen batean euskarako munduan gehiago jolastea.
mezu positibo batekin orduan bukatzen dugu tartetxo hau. Eskerrik asko, Itziar, jarraitu euskara eta bideojokoei buruz ikertzen, mesedez. Bai, eskerrik asko. Eta hurrengora arte. Bai, hurrengora arte. Agur. Itziarrekin amaitu dugu, eta orain Igor Gaminde gonbidatu nahi dut mahaira. Mesedez, Igor, nahi duzunean? Berkatu. Ez dakit ia moztu duen. Bai, bueno, ya veré. Orain Igor Gamindek bideojokoen kontsumoari buruz hitz egingo digu. Igor Gaminde eskidetzailea da Pantallas Amigasen, eta bertan adin eta profil guztietako jendeari sare sozial eta sareko erabileran esten dituzte. Batez ere, eskidetza, maskulinitateak eta interneteko bidezko indarkeriak lantzen dituzue Pantallas Amigasetan. Eta, jokoei buruz arituko da, bai taldean, bai bakarrik egiten dugun kontsumoari buruz, eta honek dakarren onurak, Igor, mesedez, nahi duzunean, aurrera. Mila esker. Esan bezala, Igor Gaminde, Pantallas Amigasen aritzen naiz azken urteotan, eta bertan, azkenengo bizpahiru urtetan ikusi dugu, ez bakarrik sare sozialak, ez bakarrik pantaiak orain arte ulertzen ziren bezala, baizik eta jolasek ere garrantzia handia hartu dutela bai gazteetan, bai helduagoetan, eta nola baitere familiengan. Orduan, doala horretik, ez duela zer barrerik kontatuko, horre pantaiaren bestaldean zaudeten entzako, kontatuko dudan guztia aspalditik jakiten diren gauzak dira, bale? Baina, bai egia da, nabaritu dugula formakuntza saiotan aritzen garenean, bai nagusiekin eta baita ere nerabeekin, bai batzuek eta bai besteek, ikusten dutela, beste aldeak ez duela ulertzen zergatik jolasten duten, gazteek, euren gurasoek ez dute ulertzen, eta helduek, gurasoek ez dute ulertzen zergatik jolasten dutenein beste gazteek, bai? Eta orduan, nola baiteko, erantzun bat emoteko saio hau. Eta baita ere, ama, aita eta guraso, horde egon daitezken gurasoei, esatea, hitzaldi honek ez duela esan nahi, edo ez dela izan behar, edo ez dela hartu behar, aitzaki bezala, gero jolas maratoiak antolatzeko etxeetan. Dana ez dira arriskuak eta dana ez dira onurak, bai, denetarik dago, erabileraren kontua izango da. Hau da, erabilera ez egokiak arriskuak ekarriko ditu, eta erabilera osasuntsu eta arduratsuak onurak, bai? Beraz, horretan saiatuko gara, hitzaldi honetan, pizkatxu bat azaltzen. Ze nolako arriskuak? Arriskuak, gehienetan, zitzartu ikusten den, gehiagizko erabilera izan daiteke, internetera adikzioa, jolasei adikzioa, jokatzeari adikzioa, nik ere arazoak ditut dana ikusteko, erantzunak, esan behar ditugu. Gehiagizko erabilera, arazo bat izan daiteke, arrisku bat izan daiteke, baina ekidin daitekeena. Gaur egungo baditugu nahiko txorraminta, hauek ekiditeko. Adibidez, lehenengo eta behin, ongizate digitala diren aplikazioak erabiltzea. Hau da, gure kontsumoa, gure erabilera nortzen duten aplikazioak. Aplikazio hauek erabilita, jakingo dugu, pasatzen ari garen edo ez. Eta gazteagoak, eta ez bakar gazteagoak, baizik eta beste pertsona baten laguntza eskatzeko adibidez, kontrol parental ditzen direne aplikazioak erabiltzea ere badago. Eta hau ere, nagusien artean. Hau da, laguntza eskatzea ez dago inoiz txarto. Internetera adikzioa, gaur egun, ez dela existitzen esaten dute psikologoek. Eta baita ere, jolasei eta ez jokoari, jolasei adikzioa ere ez da existitzen. Jokatzeari, adikzioa egon daiteke, sortu daiteke, eta etor daiteke gehiagizko erabilera horren ondorenetik. Hau ezagutu egiten da, sustantzia gabeko adikzio bezala. Eta sustantzia gabeko adikzio bezala baldin bada, hau da, esaten dana, portara adikzioa, edo gazteleraz adikzion komportamental, beraz hau da, ohitura batzu hartzen ditugu, eta ohitura horiek aldatzea izango litzateke. Eta hau terapiaren bitartez egiten da gaur egun.
Eta baita ere egon daitekeena izan daitekeena da gailuei adikzioa, bai? Eta kasu honetan komentatuko ditut besterik gabe, 3 hitz asko entzuten direlako gailuen adikzioaren inguruan, direla nomofobia, FOMO eta egon daitekeen abstinentzia bat, ezta? Nomofobia izango litzateke no mobile phone phobia, da ingelesezko mugikorra ez izateari fobia, bai? Eta zer gertatzen da honekin? Etxean nork usten du telefona etxetik kalera goazenean, edo zertarako ere. Naiz eta ogi erostera joan, denok eramaten dugu poltsikoan geure mugikorra. 2 minuto, baina ala eta guztiz ere poltsikoan daramago. FOMO delakoa, fear of missing out, edo kanpo gelditzearen beldurra. Hau da, zer gertatu da nire inguruan mugikorra hori izan da. Beti nahi dugu jakin zer gertatzen ari den pantaila horren bestaldean. Horretara eraman gaitu gaur egun nola dauden diseinatuta mugikorrak, ezta? Eta abstinentzia. Duela ezen bestera arte esaten zan, gailuen adikzio honetan ez egola abstinentziarik, ez zaudelako nolabait ere psikologian abstinentzia bezala onartuta dauden ondorioak. Baina, 2015ean, etxeburuak, zehaztu zituen, abstinentzia gailuen adikzioari dagozkion abstinentzia ondorioak. Eta, adibidez, ezagutzen dira, umore depresiboak, hau da, beti egoten dela adikzio hori daukan pertsona hori deprimituta, mugikorra ezin duelako erabili, ezin egon motorea, ezin da geldirik egon toki batean, honekin batera etor daitekeen arreta mantentzeko gaitasuna ondatzea, hau da, zerbait egiten egon behar dugu, eta loarekin arazoak. Loarekin arazoak ez gauez egoten garelako ez dakizen bat ordu txikitara arte loin barik, mugikorra edo gailua erabiltzen, baizik eta, naiz eta lotaldi orduak mantendu, hau da, goiz joan ohera eta dagokien orduan altxatzea, hala eta guztiz ere ez dugu lo ondo egiten. Eta horiek izango lirateke abstinentziaren ondorioak, gaur egun ezagutzen diren modan. Arrezkoak guztien ditut, alde batera ja, ze gaur batez ere onurei, onurei inguran itxeitera etorri naiz, eta onura zientifiko batzuk badaude. Hainbat estudio ikerketa egin dira urtetan zehar, eta, komentatzearren batzuk, non argitaratu diren, adibidez, The Journal of Neuroscience, American Journal of Preventive Medicine and Public Health, PLOS ONE, Université Grenoble-Alpesekoa, University of California, Berkeley, eta hemen Euskal Herrian dagoen Bach Center of Cognition, Brain and Language institutoan, edo horretan, egindako ikerketa batzuen arabera. Zer ikusi da ikerketa eta estudioien arabera? Horra agertzen diren horiek. Ikusmen arreta hobetu egiten da bideojokoetan jolasten danean. Zergatik? Bideojoko asko eta asko abiadura handitu egiten dutelako. Ez da bizitza realean ikus daiteken abiadura hori. Eta horrek, gehi irudietan agertzen diren datu kantitanteak burmuinean eragin nahi esaten dute. Hau da, jolasteko abiadura bat erabiltzen dugu, burmuinak nolabait hori dena interpretatu egin behar du, eta bizitza errealerako balio digu. Hau da, adibidez, erreflexuak handitu egin daitezke baita ere. Memoria, epe laburreko memoria, handitu egin daiteke. Zergatik? Adibidez, mapak ezagutu egin behar direlako joko askotan, ezagutu ekasi mapa osoa. Eta, mundu batxutako mapak dira ikaragarriak. Eta badaude pertsonak ezagutzen dituztela, ez dut esango, guztiz zehazki, baina oso ondo bai. Baita ere, pertsonaien gaitasunak. Pertsona bakoitzak joko ezberdinetan gaitasun ezberdinak ditu. Ez naiz hartuko erabiltzen dituzten arma, gailu, ibilgailu eta bestelakoekin. Pertsonaek berak egin ditzazkenak ere, ezagutu egin behar dira. Eta joko aldatzen dugunean, pertsonaia berriak ezagutu behar ditugu, eta jokoen arauak. Arauak ere, joko ezberdinak, arau ezberdinak. Eta baita ere, kontrol ezberdinak. Hau da, pertsonaia hauek mugitzeko dituzten kontrolak ere ezberdinak dira. Beraz, hori guztia ikasi egin behar denez, bintzat, epe laburreko memoria handitu egiten da. Eta, beste ikerketa batzuek esaten dute, epe luzerako memoria ere horretan eragina izan dezakela. Pazientzia handitu egiten du.
Ba, claro, joko guztiak ez ditugu jolasten, edo ez dira jolasten jarraian, bai? Bueno, batzuk bai daude, jartzen direla hor, ez dakitzen bat ordu jarraian jolasten, eta, ba, bueno, 12 orduko jolas bat, 12 ordutan pasatzen dutena. Baina, hori ez da ohikoa. Ohikoena izaten da, gure pertsonaiak kale egiten duela hainbatetan, edo guk kale egiten dugu, eta pertsonaia berriro hasi behar da. Batzutan, joko batzuetan, hasieratik hasi beharko da berriro, eta beste batzutan, azkenengoz gordedan puntu horretatik. Baina horrek esan nahi du, ba, azkenengo puntu horretatik gorde berriro hasi behar garenez, azkenengoz emandako pausoak eta ekintzak errepikatu egin beharko ditugula. Edo agian errepikatu baino, asmatu egin beharko dugu berriro zelan egin, beste modu baten, zergatik, ba, bestela bardin hile ingo garelako. Bai? Eta hor badago pazientziarena, zergatik, pentsatu egin behar dugulako, errepikapenak, eta ba, bueno, osonak ez garenak joko askotan, pazientziarena bai garatu egin behar dugula pilo bat. Pazientzia baita ere, beste batzuekin jolasten dugunean, besteek egiten dutena kontutan hartu behar dugulako. Bai? Eta besteek euren lana egin ezean, guretzako ere jolasak beste dimentsio bat ardezak, ez da? Itxaron behar baldin badut, bera espada ni bezainona, itxaron behar diot, eta pazientzia garatu egiten da. Bueno, baita ere, gatazka konpontzeko gaitasuna handitu egiten da. Batez ere, hau izaten da talde jokoetan, baina ez bakarrik. Talde jokoetan, argi dago, egun batetan pertsonaia bat erabil dezake dela, eta beste batzutan, naiz eta pertsonaia berdina erabili, agian talde aldatu egiten baldin bada, nire eginkizuna jolas horretan aldatu egingo da. Beraz, nola jolastu behar duden, zelan garatu behar dudan nire jokoa, ere beste modu batean ikusi beharko dut. Eta gatazkak konpontzarena izan daiteke baita ere, bakarrik jolasten dudanetan, adibidez puzzle jokoetan, bai, zelan konpondu beharko dudan puzzle hori modu ezberdinetan aztertu beharko dut. Bai, egunaren arabera, gure gaitasunak ere aldatu egiten direnez, ba, horiek ere gatazka konpontzeko modu ezberdinak bilatu beharko ditugu. Gehiago, ba, harremanak hobetzen lagundu dezake, bai, eta laguntzen du. Batzuek agian burura etorriko zaizkigu League of Legends komunitateak, nahiko toksikoak direla esaten dutela, bai, horrelakoak ere gertatu daitezke. Baina orokorrean, talde lanean, oinarritzen diren jokoetan, bai, harremanak hobetzeko balio dute. Eta, naiz eta ez jolastu taldean, edo jolas hori talde lanerako pentsatuta egotea bereziki, eta gurasoentzako, Fortniteen adibidez. Ez da gauza bera jolastea banaka edo launaka. Zergatik, banaka jolasten danean, banaka egiten duzuzuk nahi duzuna. Baina, jolasten dutenean launaka, beste hiruak kontutan hartu behar dira, eta bai, lagunekiko harreman hori hobetzeko modu bat izan diteke, eta horretarako erabiltzen duten erabe askok. Eta, honekin batera datorrena, taldean lan egiteko gaitasuna handitu egiten da. Zergatik? Ba, besteak kontuan izan behar ditugolako. Bai? Eta derrigorrezkoa da. Ez baditugu kontuan hartzen, gertatuko dena da, ez duela elkarrekin edo talde jolasetan parte hartu izango. Bakarrik jolastu beharko dut. Eta, azkenengo bat, naiz eta guraso asko izan, nola izan daiteke posible? Ba, bai, hizkuntzen ikasketan lagundu egiten du jolasteak. Itziarrek azaldu bezala, lokalizazioak ez dira guztiz egiten, asko eta asko ingelesez mantentzen dira, edo bere hizkuntza originalen, ingelesa, frantsesa, dana dalakoa, edo gaztelera. Beraz, jolasten dugunean, jolas batetan euskaratuta ez dagoena, edo espainiaratuta ez dagoena, zer gertatuko da, beste hizkuntza horretan jolastu beharko dugula. Eta hizkuntza hori menperatzen lagunduko digu lokalizatuta ez egoteak. Claro, euskararen ikuspuntutik, hori ez da bat ere ona, baina bai hizkuntzen ikasketen ikuspuntutik. Eta beste gauza bat, jolasten dugunean, talde jolasetan edo beste batzuen kontra jolasten dugunean, beste horiek mundu zabalean egongo dira. Eta gehienetan, edo askotan, ingelesa izaten da jokalarien arteko hizkuntza. Beraz, hizkuntza naiz eta bakarrik ingelesa izan edo kasu gehienetan ingelesa izan ikasten duguna, behintzat balio du. Eta nik hau itxean ikusi dut, Fortniteen seme nagusiak jolastu izan du batzutan, beste batzuekin, eta erabili duten hizkuntza izan da ingelesa. Bai, besteak, inkluso, kasu batzutan izan zen, Txileko beste ume bat, eta biek elkarrekin ingelesez hitz egin zuten. Naiz eta semeak ingelesarena
holan daraman. Bueno, zer daukate ikusi ditugun onura guzti hauek? Beitu, hauek dira bizitzarako 10 trebetasunak. 10 trebetasun hauek osasunaren mundu erakundeak 1983an aurkeztu zituen eta bakoitzaren bizitzarako trebetasunak, bai, beharrezkoak izango lirateken trebetasunak dira. Ikusten duzue, ze harremana duten 10 trebetasun hauek eta ikerketan ikusitako onurak, bai? Autoezagutza, emozioak eta sentimenduak maneiatzea, tentsio eta estresa, maneiatzea, komunikazio asertiboa, empatia, pertsonen arteko harremanak, gatazka konpontzea, erabakiak hartzea, pentsamendu sortzaile eta pentsaera kritikoak dira 10 trebetasun hauek. Eta hauek garatu daitezke bideojokoen bidez. Bueno, eta familian jolastea. Familian jolasteak zer dakar on? Hor ditugu gutxi hauek, eta nahiko direla, kontutan izan da komunikazioaren garrantzia. Jolasten dugunean, erlasatu egiten gara. Edo bentsat jolastea, bera, horretarako pentsatuta dago. Ondo pasatzea, erlasatzea, atsedentsua hartzea, beste egunerokotasunetatik atsedentsua hartzea. Eta momentu hauetan komunikazioa hobea izaten da. Errazago egiten dugu komunikatzea momentu hauetan. Beraz, elkarrekin egiten baldin badugu etxean, momentu oso interesantea izan daiteke, lasaitasunez gure gauzei buruz hitz egiteko. Dibertitzeko jolastea ikastea. Hau da, gaur egun oso zabaldua dago jolastea irabazteko izan behar dela. Naiz eta bakarrik jolasean irabaztea. Hau da, lorpenak izan behar dira jolasean egin behar dinak. Lortu behar dut hau, beste hau, egin behar ditut misioak. Baina, erlasatu eskero eta dibertitzera, hau da, aitarekin, amarekin, seme-alabarekin jolasten dugunean, dibertitzeko egiten baldin badugu besterik gabe besteari erakusteko zelan jolasten dan, beste modu batetan ikusiko dugu jolas hori. Eta, hori, pertsona ezagunekin jolasten dugunean, izango errazago izaten da dibertitzera joatea, eta ez hainbeste irabaztera. Eta hemen kontuan izan nahiko nuke, ez dela pertsona ezagun hauek ez dira normalean talde osatzen dugun pertsona horiek, lagun horiek, horiekin konpetitzera goaz. Euren artean, edo gure artean agian ondo pasatzen dugu momentu horretan, baina zentsu horretan. Konpetibitate hori sanoa izan daiteke, eta sanoa dala deritxondik ere, baina etxean gertatzen dugu denean, hau da, etxekoekin egiten dugunean, beste modu batean jolasten dugu. Dibertitzea elkarbanatzea da, jolaserako lagunak sortzen ditugu, kanpotarrak batzutan, baina etxekoak hartzen baldin baditugu jolasetan, aukera zoragarria izan daiteke, konfidantza eta konplizitatea sortzeko. Azken finean, jolasak, onurak ekartzen ditu gure burmuinean, eta onura horiek beste modu batean garatu, konplizitatea eta konfidantza sortuta gurasoekin eta seme-alabekin. Baita ere, elkar ezagutzeko erabil dezakegu, ze gustu dugun. Ez bakarrik jokoaren inguruko gustuak, baizik eta ez dakit inoiz jolastu duen gurasoren batek bere seme-alabekin. Nik duela orain ari dan gamerantzean Rocket League txapelketan, aurreko egunean 4 partida jolastu nituen nerabe batzuekin, 15 eta 16 urteko nerabeak. Flipatu egin nuen zelan jolasten zuten, ez bakarrik teknikoki, baizik eta jolasten zuten bitartean denetarik hitz egiten dute. Ez dira isiltzen bere bizitzako gauza kontatzen. Eta segatik, hasieran esan duena, erlasatuta daude, dibertitzera joaten dira, batez ere nirekin oso txarra naizela, orduan ikusten zitzaien erlasatuta zeudela. Eta euren artean hitz egiten zutena, esan, normaltasun osoz. Beraz, hori etxera ekartzen baldin badugu, imaginatu zenlako gauzei buruz hitz egin daiteken jolas baten aurrean. Eta beti esaten dana, familia artean gertatu beharreko gauzatxo bat dala, momentu positiboak, denbora positiboa, denbora hori onurarako lortzea etxerako. Eta hau jolasen bidez, batez ere, azkenengo hilabetetan etxean geratu behar izan garela inbeste, baina baritu dugu, gurasoek, helduek, ez dutela aukera hori hartu etxean jolasteko.
Berdin dit, bueno, ni saiatu naiz adibidez mai jokoetan, ezta? Izan ditut aukera batzu mai jokoetan jolasteko, seme-alabek onartu egin didaten noizbehinka mai baten jolastea, baina beste batzuetan ere eskatu dizien, aita jolastu FIFA, aita jolastu Fortnite, aita jolastu Rocket League, ezta? Bueno, momentu horiek ere, naiz eta txarra izan, divertitu zaitez, divertitzera joan, bai? Seme-alabekin egotea momentu horietan oso garrantzitsua da. Eta baita ere neurrizko denbora eskaintzea sustatzea. Hau da, badakigun erabezaroan eta gaztaroan jolastearena izan behar dela, ez dela bakarrik bezita, izan behar dela bizitzako alde oso garrantzitsu bat. Hori, heldutasunera llegatzen garenean galdu egiten dugu, bizitzaren persioak, gainean jartzen dizkigulako beste ekintza batzuk, eta onartu egiten ditugu. Eta azkenean jolastearena pasatu egiten zaigu. Orduan hor, erdibide bat, ezta? Hau da, zenbat jolastu nahi duten gazteek eta nerabek, eta zenbat jolastu aldugun gurasok, helduok. Tartetxo hori bilatzea, eta esatea, jolastuko dugu elkarrekin, eta hori izango da gaur zure jolas denbora, nirekin jolastea, ez dakit. Ordu erdi, 3 ordu laurden, egunaren arabera, jokaren arabera, batxutan ordu erdi ez du esertarako ematen, beste batxutan ordu izango da, mogoion, jolasaren arabera, ezta? Eta balio du ikusteko batxutan ez dela zenbat denbora jolasten dan, baizik eta zelan jolasten dan denbora horretan. Eta bukatzeko, familiarteko loturak estutzen dituela. Zergatik? Jakintzak partekatzeko aukera. Jakintzak partekatzeko aukera ez bakarrik joko zehatxorren inguruan, baizik eta adibidez teknologian. Gaur egun, sare sozialak mugikorrak erabiltzen ditugu, saiatu algara momentu hori, adibidez, pribatutasuna eta zibersegurtasuna lantzeko, sare sozialetan, jokoetan, zer dakigun, zer dakiten konpartitzeko. Hau da, guzti honek ekartzen duena da, familiarteko loturak estutzen dituela. Beraz, ikusten dugunez, familian jolastea, eta ez bakarrik mai jokoetan baizik, eta baita jolasak edo e-sports deitzen diren guzti hauetan, onurak dakartza guztiontzako. Eskerrik asko, Igor, gauza oso interesgarriak izan dituzu. Hemen gaudenen artean, galderatxoren badaukagu Igorrentzat? Ez badituzte lasainik ditu dalako. Gainera, nik prestatu da nituen galderak arriskuei buruz ziren, baina onurei buruz aritu zaren ez. Eta nik uste dut hobeagoa izango dela modu baikor batean hitz egitea, ezta? Eta plazaratu nahi dizudan lehenengo galdera honakoa da. Zein bideojoko gomendatuko zenuke familian jolasteko, nik bat buruan daukat, eta familian jolasteko bideojoko idealaren ezaugarriak. Beitu, bideojokoen zein bideojoko ezin dizut erantzun. Ez ditudalako ezagutzen. Ni jolasten ditut batzu, baina ez ditute bideojokoak ezagutzen. Adibidez, nebukai egongo balitzemen, ere galdetuta ziur erantzuten duela. Eta zein bideojoko edo ze ezaugarri, egia esan da, bideojokoen ezaugarriak ez dira hain garrantzitsuak. Behar dena izan da, bai alde batetik, gazteen partetik, eta bai gurasoen edo helduen partetik, jolastea nahi izatea. Azken finean, claro, ez dut esango, CSGO bat edo lako zerbait, jolastea familian, ez dut ikusten. Ez dut ikusten batez ere, suposatzen dalako joku hori dala nagusintzako. Beraz, familia jokoa ezin da izan. Baina, Fortnite batetan, zergatik ez. Baina ikusita zertara goazen Fortnite horretara. Hau da, laguntza emotera, taldean jolastera, naiz eta hiltzeko joko bat izan, eta irabaztea da helburu horretan, hau da, ni bakarrik geratzea eta beste guztiak hiltzea, jakin da joko bat dela eta gaztea baldin badan, adin batetik gorakoa, behintzat, 12 urtetik goratik baldin bada, oso ondo ulertzen dute hori joko bat dela, hori ez dela realitatea. Beraz, Fortnitean jolastea, zergatik ez. Nik jolastu izan dut, nik oraindik daukat hortik epic kontu hori, seme-alabekin jolasteko.
egia esan da, ez da ze ezaugarri dituen jolasak, baizik eta zelan erabiltzen dugun jolasteko momentu hori. Orduan, zentzu horretan, edozein jolas balio du, baldin eta kontutan izan da, hori, gerra joko marabilloso eta super errealak diren horiek kenduta, beste guztiak ia edozein. Niri burura etorri zaidan jokoa, ez dakit ezagutzen duzun, Untitled Ghost Game. Ez. Zera, antzarra edo ate bat zara, eta beno, joan berzara puzle txikiak egiten. Eta egia esan familian jokatzeko, uste dut nahiko polita, divertigarria dela. Claro, baina zer nolako puzzleak dira? Oso sorresak? Erdizka, nik uste dut, nik jolastu nuenean behintzat pixkat burua hautsi behar izan nuen. Vale, ez da oso zaila eta ez da oso erreza. Claro, sekondutan izan behar dugu, nerabezaroan, olako jokoak oso geldiak baldin badira, ez dutela jolastu nahi izango. Bai? Oso geldiak baldin badira. Ez badaukate nola baiteko erakargarritasun hori nerabentzako. Bai? Eta nerabeak mugiduak dira. Hori ezin diegu kendu. Nerabezaroan gertatzen den zerbait da, mugitzearena. Beraz, jokoa izan behar da zentzu batean mugidua. Bai? Esaten duzun hori horretan, zailtasun maila bat baldin badago, jolastu nahi izango dute. Oso erreza baldin badea da, jolastuko dute 5 minutu. Zeratik, oso erreza baldin bada, beste ez da oso erreza. Bueno, barduan izan daiteke erakargarria eurentzako. Gero, zuek egiten dituzuen tailerretan edo egin dituzuen ikerketan, adibidez kasu honetan, desberdintasunak ikusten dituzue, bai, telefono mugikor edo tabletetan jokatzen diren bideojokoak eta gero kontsoletan edo ordenagailu batean jokatzen direnen artean? Desberdintasunak ze zentzutan? Adibidez, kontsumoari dagokionez, jokatzen ematen den denbora... Hor izaten dira ezberdinak. Normalan mugikorrean jolasteko asko eta asko denetari dago, ezta? Baina asko eta asko prestatuta daude denbora txikitan jolasteko. Hau da, ematen duzun denbora, baldin bada 15 minutuko metro bidai bat, horretan jolastu alizateko. Eta aldiz, kontsoletarako dira, edo ordenagailutarako, izaten dira luzaroan jolastekoak. Orduan, hor ezberdintasuna dago, jolasten diren jokoetan berez, zelan antolatzen diren, telefonotarako, Fortnite atera zan, telefonorako. Eta jolastu izan da, baina ez hainbeste. Bere erabilera oso txikia izan da mugikorretan. Aldiz, kontsoletan eta ordenagailuan oraindik jolasten da pilo bat. Brawl Stars adibidez, dala telefonotarako prestatuta dagoen jolas bat, partidek irauten dute, sartzen zarenetik bukatzen duzuna partida arte, ez dakit, 5 minutu. Izan daiteke gehien eskota ere, eta ez da pasatu pezera adibidez edo kontsoletara. Hor ere arazoa dago nork prestatzen duen jokoa eta zer lortu nahi duen joko horretatik. Ezberdintasuna, gehiago erabiltzen dira, askoz gehiago erabiltzen dira mugikorretako jokoak, kontsola eta PC-etakoak. Zergatik? Normalan kontsola eta PC horren ardura gurasoek hartzen dutelako, zentzu horretan, hainbeste denbora daukazu, eta askotan kontsola edo PC hori egoten da saloian. Orduan, telebista erabilin behar da, gurasoek telebista erabiltzen dute batez ere, eta eskolasteko. Orduan, horre arazo egon daiteke. Baina, ikusi dugu, gero eta gehiago usten zaiela jolasten edo telebista jolasteko erabiltza. Orduan, gero eta gehiago ikusten dugu erabiltzen direla, edo denbora gehiago moten dutela PC eta kontsoletan. Eta bukatzeko, errealitate areagotuako bideojokoak adibidez Pokemon Go bezalakoak. Komendatzen dituzu familian jolasteko? Bai. Pokemon, niretzako Pokemon Go aspergarria zen, jolastu nuen, eta jolastu nuen garaian ezin zen, Pokemonak harrapatu, eta beste toki batera, Pokemonak hori izan egin behar zena, aspergarria. Horrein sartu dituzten hainbeste aldaketa horiekin, egia da, eta atzo bertan askoitean komentatu zidaten, askoitean sortu zala, eta suposatzen dut hau izango dela beste toki askotan gertatu dena, guraso, heldu eta nerabeen taldea. Behintzat bat ezagutu zuten, bertan saioa zeuden pertsonek, kontatu zidaten, behintzat talde bat egon zala askoitean, Pokemonera jolasten zutela elkarrekin. Olako jokoak kalera ateratzea, gainera kalera ateratzea dela, ezin duzu.
jolastu etek etxetik, trampa eginda, bai? Baina, Bueno, azken aldian orain konfinamenduarekin baldintzak aldatu bai, horregatik zituzten dinot, jendea jolasten bai? jarraitzeko, eta. Baina kalera ateratzeko denez eta elkarrekin jolastea sustatzen duen jolas badenez, bai, uste dut, gainera ez da, naiz eta nolabaiteko indarkeria egon, bai? Azken finean Pokemonak harrapatu egin behar dituzu, da, eta norbait harrapatzea hori indarkeria da. Eta gero Pokemonen arteko borrukak egon, bueno, argi dago hori fikzioa dela. Bai? Orduan, bueno, ez dago hainbeste arazorik, eta bai, oso ideia interesgarria da. Horrelako gehiago egon barko lirateke. Ondo, uste dut Twitch eta YouTubetik ez ditugula galderak, momentua da galderatxoren bat botatzeko, ez? Orduan, eskerrik asko, Igor, eta hurrengora arte. Bale, mila esker. Uste dut orain atsedenaldi egiteko tartea dela, eta gainera denbora oso ondo gabiltza, egitaragua betetzen, beraz, atsedenaldi bat hartuko dugu, eta 12 eta ordenetan itzuliko gara Katalai Videojocs, produkzioi praktika traduktora itzaldiarekin, Laura Santamariaren esku. Eskerrik asko, gero arte.
Kaixo berriro ere, Jokotekniako 3. edizio honetara. Atsedenaldia amaitu da eta gure hitzaldiekin jarraituko dugu. Oraintxe bertan Laura Santamariaren txanda da. Urtero, Euskal Herri kanpoko gonbidatu bat izaten dugu, eta aurten Kataluniatik Laura Santamaria irakasle eta ikertzailea daukagu. Laura Santamaria ezin izan da Kataluniatik etorri, eta bideo bidez egingo du bere aurkezpena. Gero, berriro ere, lehen egin dugun bezala, berarekin konektatuko gara pare bat galdera egiteko. Laura Santamaria ikusentzunezko itzulpen irakaslea da, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Traducció de interpretazio fakultateko irakaslea da, eta Omnium elkarteko bozeramailea. Asociació d'Escriptors en Llengua Catalana eta European Association for Studies in Screen Translation elkarteko bozeramailea izandakoa da. Gaur, katalana eta bideojokoei buruz arituko da, eta bideojokoen itzulpen, ekoizpen eta praktikari buruz hitz egingo digu. Aurkezpena katalanez izango da, euskarazko azpitituluekin. Beraz, goazen Laura Santamaria entzutera. Egunon eta eskerrik asko. Moltes gràcies a l'organització per haver-me convidat i al públic per escoltar aquesta presentació. Deixeu-me que miri de compartir pantalla amb vosaltres. Em sembla que ara ja ho veieu. Molt bé, doncs, a veure, posarem al començament de tot, que era aquí al final. Molt bé, doncs això, en aquesta presentació parlaré dels 4 temes que estan esmentats aquí en el títol. En primer lloc, del català, de l'ús del català. Després parlaré també de l'ús del català en els videojocs. Després veurem quin tipus de producció fan les empreses catalanes de videojocs i finalment faré uns apunts sobre pràctica traductora, que de fet és el tema que jo conec més bé. Doncs, en primer lloc, parlarem de l'ús del català en un sentit més ampli i veurem que, de fet, les dades no són unes dades gaire bones. És a dir, només el 44,5% dels habitants de Catalunya pensen que parlen la mateixa llengua que a les Illes Balears i que al País Valencià. Ja veieu que això és una xifra molt baixa. I encara pot ser més baixa si ens fixem només en el que són els catalanoparlants habituals, la gent que utilitza el català de manera quotidiana. Pel que fa més dades sobre l'ús del català, un 31,5% de la població adulta té el català com a llengua inicial. Això significa que tenen el català, és a dir, és la llengua que aprenen a casa. I un 52,7% té l'espanyol. Ja veieu que hi ha una diferència considerable. Per una altra banda, a l'Alt Pirineu és la zona on hi ha més catalanoparlants, si em permeteu que ho digui d'aquesta manera, però la xifra no és gaire alta, perquè no arriba ni a 3 de cada 4 persones que viuen a l'Alt Pirineu. Una zona on la població està molt envellida i, a més, una zona on està poc poblada, és a dir, que és una zona bastant especial. D'altra banda, hi ha un 23% de persones que no fan servir mai el català i si ho comparem amb el castellà veurem que en castellà hi ha un 5,8% que no utilitzen mai l'espanyol. Aquí ens estem referint sobretot a les persones que fa poc que van arribar, que venen de països on es parla una altra llengua i que encara no han après a parlar ni català ni castellà.
Un altre dels temes que us he promès que parlaríem és el tema del tipus de producció que fan les empreses catalanes. A quin tipus de productes audiovisuals fan. Segons l'Agència Catalana per la Competitivitat, Acció, en un informe del 2020, diu que Catalunya és el motor de l'ecosistema dels videojocs a l'estat espanyol i que representa un 53% de la facturació. Dit així, sembla que sigui una xifra molt alta, però caldrà que ens fixem en una miqueta més detall, podem veure que hi ha 160 empreses censades que es dediquen al videojoc i hi ha 63 estudis sense entitat legal, però que en aquest moment tenen un projecte en desenvolupament i que estan pendents de tenir una entitat legal. Pel que fa als llocs de treball, el 2018 hi havia 3.282 persones ocupades en l'àmbit del videojoc i la previsió és que el 2022 n'hi hagi 5.587. D'aquest grup, només un 6% té més de 45 anys i potser una dada molt rellevant és que el 44% té menys de 30 anys. I una altra dada, tampoc no gaire bona, és que només hi ha un 18% de dones que treballen en l'àmbit del videojoc. Per saber-ne una miqueta més i per tenir una idea més clara del tipus d'empreses catalanes i quina és la seva elaboració de produccions de videojocs, podem veure que el 83% va crear un producte amb propietat intel·lectual pròpia. Un 42% va crear productes per a tercers, per a altres. Un 25% va operar com a publishers o editors. El 15% de les empreses fan serious games i el 80% dels serious games estan dedicats a l'educació. I hi ha encara una miqueta més de dades per acabar de veure quins són els tipus de productes que creen. Podem veure que un 36% de les empreses es dediquen a fer productes per a telèfons mòbils, un 9% per a tauletes, un 32% per a televisions i consoles, un 21% es dediquen a productes d'ordinador i un 20% fan aplicacions. En aquest conjunt d'empreses catalanes que es dediquen al videojoc, caldria veure també quin tipus d'ajuts reben. Faré una visió general, però sí que m'agradaria que veiéssim que hi ha diversos àmbits pels quals poden rebre diners. Tenim, en primer lloc, el que anomenen aportacions reintegrables, que són ajuts econòmics en forma de cofinançament que permeten a l'empresa finançar-se per poder fer després un producte cultural, perquè fixeu-vos que són ajuts econòmics a les empreses que també poden rebre les empreses de videojocs, però no només les empreses de videojocs, sinó tot el sector de la propietat intel·lectual. Pel que fa als préstecs participatius, es tracta de facilitar, el que volen aquests ajuts és facilitar l'activitat i donar suport financer. Els projectes d'internacionalització, doncs bé, com ens podem imaginar, serveixen per contribuir a la comercialització de la producció d'aquestes empreses fora de l'àmbit nacional. Pel que fa als projectes d'inversió en actiu fix o circulant, són ajuts adreçats específicament al teixit cultural català. I, finalment, tenim els ajuts de la incorporació del català. No en tenim prou per això. Cal que mirem aquests ajuts que van dedicats exclusivament a l'ús del català per part de les empreses. Si ens hi fixem, reben un ajut bastant petit, perquè es tracta de 100.000 euros. I 100.000 euros
dedicats, diguéssim, tant a videojocs com a productes tecnològics com també a navegadors. Hauríem de posar aquests 100.000 euros a dintre d'un panorama una mica més ampli per veure quant significa. Aquí veieu que hi ha un grup de subvencions que arriben fins al 1.000.000 d'euros i que estan dedicades al doblatge i a la subtitulació al català. Pel que fa al doblatge, es tracta del doblatge posterior a l'estrena de les pel·lícules. Per tant, ens estem referint bàsicament als cinemes Texas, que eren uns cinemes que estan a punt de tancar perquè la pandèmia no els permet de mantenir-se per qüestions de lloguers de preus, de les sales, etc. I que el que feien era que subtitulaven les pel·lícules de reestrena i, a més, les podies anar a veure a un preu molt barat, és a dir, com la meitat del que costaria una entrada a un cinema d'estrena. Amb la qual cosa, com que també van apostar pel que era productes europeus, tenien un nombre molt alt d'espectadors. I això va significar que en el panorama del doblatge i de la subtitulació al català, pel que fa a les pel·lícules que podem anar a veure en català, va representar un increment del 400%. I, de fet, també tenien la intenció d'obrir sales a Girona. Veurem com queda tot plegat. I després, un altre conjunt de diners va destinat a la subtitulació en català de sèries. Aquí hem de pensar, bàsicament, en Filmin, que és una gran sort poder tenir una plataforma de vídeo a demanda que inclogui el català. I, finalment, si pensem quants diners es dediquen a subtitular i doblar pel·lícules d'estrena en les sales de cinema, veiem que és 1.800.000 euros. Llavors, una altra dada que també és important tenir és la que ens presenta aquesta diapositiva, perquè veiem que els ajuts que rep l'audiovisual no van gaire lluny, perquè només un 48% dels videojocs produïts a Catalunya, recordeu que Catalunya tenia el 50% de la producció, més o menys estatal, de videojocs, es troben en català. I si això ho comparem amb altres llengües, veiem que el 100% dels videojocs que es fan a Catalunya estan disponibles en anglès, el 84% en castellà, el 60% en alemany i en francès i el 52% en italià. Si aquestes xifres les posem en el conjunt de tot l'estat espanyol, veiem que només el 19% dels videojocs que es produeixen a Catalunya són accessibles en català. D'altres llengües d'Espanya hi ha el gallec, he trobat, un 2%, que ja veieu que són molt, molt minoritàries i la veritat és que em disculpo, però no he trobat dades respecte de l'euskera. En tot aquest panorama, realment, si es pot jugar en català, és gràcies a Gaming. Gaming és una comunitat catalana que es defineix com una comunitat d'aficionats als videojocs que s'ha anat articulant al voltant d'aquesta pàgina web, gaming.cat, i que inclou no només jugadors, sinó també desenvolupadors que el que volen és que s'incrementi l'ús del català en els videojocs. Gaming té uns objectius molt definits, és a dir, impulsar la creació del contingut en català, animar i ajudar a altres a crear contingut traduït al català, formar equips de traductors, crear campanyes d'informació i difusió dels jocs de català, tant al Principat, tant a Catalunya com a les Illes, com també al País Valencià. És a dir, que es puguin crear aquestes comunitats de jugadors de parla catalana. És a dir, que no tindríem pràcticament res si no tinguéssim Gaming.cat i crec que són un grup de persones que cal tenir-les en compte quan es parla de català i de videojocs. Ara dedicaré unes diapositives a parlar de la traducció,
perquè, de fet, la traducció és l'àmbit que jo estudio, que jo analitzo, amb el que jo faig recerca, i intentaré ajudar al que és la traducció de videojocs a partir de la meva experiència prèvia. Llavors, aquestes són les propostes que jo faig que han de tenir els subtítols que es facin pels videojocs. És a dir, en primer lloc, s'ha de vigilar quants caràcters hi ha per línia. Els caràcters que hi ha d'haver per línia ha de ser una xifra finita. No hi pot haver un nombre infinit de caràcters. Hauria de ser, com a molt, 40 caràcters per línia. I això ja serien molts. L'altre és que el tipus de lletra s'hauria d'escollir la que fos més llegible, la de sans serif, i a més hauria de tenir una mida adequada per poder estar pendent del joc, però també estar pendent, poder llegir amb tranquil·litat, és a dir, poder veure aquella escena que se'ns mostra i a més llegir. Un altre àmbit imprescindible és el ritme de lectura. Hem de pensar que no llegim, o sigui, que llegim més a poc a poc que no pas escoltem, perquè això significa que quan sentim algú que parla podem entendre i podem processar més de pressa què diu que no pas si hem de llegir allò que aquella persona està dient. Per tant, hi ha un ritme de lectura que cal respectar. Un altre tema important és l'entrada i sortida dels subtítols, que ha de coincidir en el moment que estan parlant, que comencen a parlar els caràcters i acaben de parlar cadascun dels personatges. Això, diguéssim, és important i també hi ha altres elements que no em vull estendre més, però seria, per exemple, quan hi ha un canvi de pla. Què fem amb el canvi de pla i amb aquell personatge que està parlant en aquell moment? Hi ha unes directrius i aquestes directrius s'haurien de seguir, les s'haurien de respectar. I finalment, és important també el lloc on estan situats els subtítols de la pantalla. Sabem que habitualment els trobem a la part inferior de la pantalla, però un dels requisits és que no tapin mai la boca del personatge o no tapin mai els ulls d'aquell personatge. Per tant, de vegades s'han de col·locar en llocs diferents de la pantalla, cal anar molt en compte. Un altre tema molt important és el concepte de localització i el concepte de transcreació. Fins a quin punt podem ser creatius quan traduïm videojocs? Fins on podem arribar? Aquestes serien les meves recomanacions, també. Pel que fa als elements lingüístics, cal ser creatius, com dic, i perquè una de les coses que no volem fer és una traducció literal. Perquè això pugui passar, hem de saber sempre quin és el significat i quina és la funció de cada una de les opcions que presenta aquell software. Això vol dir que cal trobar el terme apropiat en la llengua d'arribada. Cal vigilar i trobar sempre el terme més adequat. Cal vigilar també amb la terminologia. S'ha de ser coherent. Posem, per exemple, que en un joc apareixen dues armes que s'assemblen molt a una destral. Cal buscar un nom per cadascuna. Si és que en la llengua original aquelles dues destrals tenien dos noms diferents. I, a més, cal buscar un nom que estigui molt relacionat amb la imatge, que l'espectador quan ho vegi digui, clar, aquesta és aquesta destral i aquesta és aquesta altra destral. Cal tenir també un registre que sigui coherent amb tot allò que està passant. Els personatges parlen de maneres diferents i el narrador, per exemple, a les cinemàtiques, també s'expressen de manera diferent i també ho fan de manera diferent no només en segons en quin context de cadascun dels jocs, sinó en cadascun dels jocs. Un altre tema important és trobar la forma gramatical adequada. Per exemple, en català ja fa molts anys que es va decidir que quan és la persona que s'adreça a la màquina, que s'adreça a l'ordinador, per exemple, li parla de tu. I en canvi, quan és la màquina que parla amb
la persona, ho fa amb vosaltres o vos. Per tant, això seria un dels elements que també s'haurien de respectar. Una cosa curiosa que passa amb els videojocs és que es creen mots nous, perquè, per exemple, aquest exemple que tenim aquí, la presència de l'anglès és tan universal que el que podem fer és utilitzar, o de fet, és el que fan els jugadors quan parlen, fan servir un verb en anglès, com seria tame, que significa ensinistrar, domesticar, però després li afegeixen un sufix que correspon a la conjugació en català. Per tant, tenim solucions com aquesta. L'estic tamejant un tiranosaure. Això ho he extret d'un treball de recerca que va fer aquesta persona que teniu aquí el nom, i si algú està interessat a tenir més dades sobre aquesta qüestió, sobre aquests préstecs híbrids, doncs m'ho dieu i us passaré l'enllaç, us passaré aquest treball de recerca perquè refet és molt, molt interessant. Una altra de les característiques que passa de la traducció de videojocs és que creem nous personatges. I aquí teniu un exemple, que també el presenta aquesta autora que teniu aquí a la diapositiva, que explica com el personatge Miku, de Fatal Frame, al Japó era una adolescent que anava vestida de militar, de manera militar, i tenia una mirada molt dura. Aquest personatge, quan el van passar per vendre aquest programa a Occident, resulta que era més gran i anava vestida d'una manera més neutra. I al mateix temps tenia una mirada més amable. Uns altres dels elements que també pateixen en el procés de traducció són els referents culturals. A Final Fantasy VIII hi ha un personatge que porta una esvàstica en un abric. Això, a l'Àsia Oriental, és un símbol de bona sort, perquè està emmarcat dins del budisme. En canvi, els occidentals és molt probable que no tinguem coneixement de l'esvàstica més enllà del nazisme. Per tant, ara ja... Perdoneu, perquè em falta una reflexió final sobre aquests dos aspectes. Aquí, en aquests dos aspectes, a mi el que m'agradaria és que ens preguntéssim si som els occidentals els que hem d'aprendre aquests elements culturals allunyats, com serien l'esvàstica i el budisme. És important que els videojocs es converteixin en una eina de transformació intercultural i podríem incidir. A mi em sembla que aquestes dues reflexions, o sigui, aquestes dues preguntes, que ens fem aquestes preguntes abans de començar a traduir un videojoc, jo crec que és important. I després ja presentaré finalment unes conclusions, però que són més aviat unes propostes, perquè a mi em sembla que els parlants d'aquestes llengües minoritzades tenim algunes obligacions. Ens resulta imprescindible denunciar la necessitat d'intervenir en l'ús del català. No ens podem quedar de braços plegats, cal anar més enllà de la immersió lingüística que ens ha ajudat a estendre el coneixement del català, posem per cas, però cal anar més enllà i cal arribar a millorar l'ús del català en tot l'àmbit dels països catalans i, evidentment, també en els videojocs. Ens cal intervenir en la presa de decisió sobre les subvencions. Hem vist que hi ha unes subvencions compartides, però que estan dedicades a l'ús del català en els videojocs. Però cal que anem una mica més enllà. Jo crec que hauríem de veure què més podem fer perquè les empreses que rebin diners per produir productes relacionats amb els videojocs en català rebin
subvencions, o sigui, si reben una subvenció de qualsevol àmbit, encara que no sigui de l'àmbit lingüístic, també hauríem d'obligar-los a incloure el català. I després ens cal continuar traduint videojocs i ens cal millorar la qualitat de la traducció perquè puguem incloure nous traductors i nous jugadors i noves jugadores. A mi em sembla que el treball de fi de màster dels estudis dedicats a la traducció audiovisual podria ser una bona font per crear codis de bones pràctiques. I res més. Estaré molt contenta de respondre a qualsevol pregunta o qualsevol comentari que em vulgueu fer i si em voleu escriure us deixo també aquí la meva adreça. Moltes gràcies per escoltar-me i eskerrik asko. Beno, orain itxarongo dugu apurtxo bat ia Laura Santamaria konektatzen den eta galdera pare bat egiteko. Konexioa prest daukagu, baina oraindik ez da konektatu. Hemen dago. Bona tarda, Laura, com estàs? Tot bé? No te escuchamos, perdona. Bueno, gazteleraz egingo dugu berarekin. Ara sí? Ara sí. És que em sembla que tenia el micro tancat. Com estàs? Molt bé. I vosaltres també? Ja he anat seguint la jornada. Hemos visto ya tu conferencia. Muchas gracias por tu aportación. Muy interesante todo y también has dado pie a la reflexión, ¿verdad? Y también nos hace preguntarnos cuál es nuestra situación en comparación con Cataluña. Voy a empezar preguntando a la sala a ver si hay alguna pregunta y si no voy a ser yo la que te va a plantear un par de cuestiones. Muy bien. ¿Algún interesado? No tenemos nada. Bueno, no te preocupes que yo ya he venido preparada. Has mencionado las ayudas, por ejemplo, me imagino que te referías a las de la Generalitat de Cataluña. Quiero preguntarte, ¿cómo ves el nivel de protección del sector de los videojuegos en Cataluña respecto a esas ayudas? Y, por ejemplo, y también en comparación con las que puede recibir, por ejemplo, la industria del cine. Sí, bueno, esto es lo que quería un poco explicaros, ¿no? Porque me da la sensación de que el dinero, ¿no?, que se invierte en videojuegos, luego cuando lo explican desde un punto de vista puramente económico, pero nunca lingüístico, ¿sí? Porque, claro, lingüístico tiene muy malas consecuencias, ¿no? Es decir, no se modifica demasiado, ¿eh? Ya digo que los de gaming.cat, ¿no?, son los que tenemos que tener en cuenta. Entonces, por eso yo hacía la propuesta de que cualquier ayuda que vaya dirigida a este sector, pues que también, ¿no?, llegue para que pueda estar por lo menos el catalán. Entonces, el otro tema es que fijaros que el dinero que se gasta, ¿no?, en doblaje y en subtitulación en comparación con el que se gasta en videojuegos es una diferencia enorme, ¿no? Incluso fijaros que para ver una película estrenada en catalán gastamos 1.800.000 euros, pero en cambio solo tenemos 100.000 euros para videojuegos, donde tenemos mucho más jugadores, que tendríamos unas consecuencias mucho más claras hacia el catalán, ¿no? Pues veríamos un uso elevaría el uso, y en cambio siguen siendo poquísimas las películas de estreno que podemos ver. En el medio de la pandemia todavía va a ser peor, pues un poco de juego, ¿no?, dentro de las propias instituciones para ver dónde meten el dinero según lo que está pasando en ese momento. Me quedo con lo que has dicho respecto al número de jugadores y jugadoras de videojuegos y de espectadores y espectadoras de cine. Me lo guardo y intentaré comparar los datos que tenemos del Observatorio de Cultura del Gobierno vasco. Me consta que en Cataluña hay algunas empresas internacionales que tienen su sede. No sé si podrías hablarnos de ello y también de la responsabilidad que pueden tener al estar implantadas en Cataluña con respecto a los idiomas minorizados y a lo que es la sociedad, la lingüística catalana.
Yo no he mirado más allá de los datos que os he dado, ¿eh? Pero me da la impresión, viendo, ¿no?, cómo van, o sea, cómo se reparte ese dinero, yo creo que sí que se está haciendo un esfuerzo en Barcelona, ¿no?, para atraer empresas de fuera para realizar, ¿no?, para que se implanten en Cataluña, pero no se les pide nada acerca del catalán. O sea, viendo los resultados, ¿eh? O sea, no he mirado exactamente los pliegues de las propuestas que tienen que mandar, etcétera, etcétera. Esto no lo he visto, pero por los resultados, esa es la impresión que me da a mí. Seguramente sería interesante ver eso también, sí. Entonces, para acabar, ¿cómo ves a Cataluña en el conjunto del Estado? ¿Cómo afecta eso al idioma catalán? ¿Y qué expectativas tienes para los próximos años respecto a esa situación? Bueno, yo diría que estamos haciendo mal el trabajo, ¿eh? O sea, o las instituciones están haciendo mal el trabajo, ¿no? Que es lo que quería decir con las primeras diapositivas y luego con la última, ¿no? Es decir, cuando hablamos de quién sabe o quién podría entender catalán y quién podría hablar catalán, tenemos unas cifras y vamos como regodeándonos en esas cifras, ¿no? Pero luego cuando llegamos al uso, vemos que el uso es absolutamente distinto, ¿no? Es decir, que en los patios de las escuelas se juega en español y no se juega en catalán, que los niños no saben exactamente para qué sirve esa lengua, ¿no?, que vehicular en casa a lo mejor, pero que saben que cuando salen de casa tienen que utilizar otra. O sea, yo creo que se está creando un imaginario que a veces es lo que contaban de Irlanda, ¿no?, que tenía mucha protección el irlandés en Irlanda, pero que a la hora de la utilización se veía como algo que quedaba en casa, ¿no?, que no se movía de ahí. Entonces, a mí ese es el miedo que me da si no empezamos a poner las cifras bien puestas encima de la mesa. Es decir, bien, ¿no?, pero que tengamos muchos hablantes, mejor, que la gente lo pueda entender, pero necesitamos modificar el uso y necesitamos hacerlo. Y yo creo que los videojuegos serían un arma, diríamos, que serviría incluso para los catalanohablantes, ¿no?, los niños que juegan, verían que esa lengua que utilizan en casa tiene un uso que va más allá, ¿no?, de la propia lengua familiar, ¿eh? A mí me da la impresión que jugarían un papel muy importante. Bueno, creo que coincidimos en esa necesidad también aquí en Euskal Herria. Moltes gràcies, que tot vagi bé, ens veiem aviat. Moltes gràcies per tot, eskerrik asko, i ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres. Agur, ondo izan. Agur, agur. Beno, Laura Santamaria agurtu dugu, eta Arrobi eta Digipeneko ikasleak gonbidatu nahi ditugu mahaira, beraz, uste dut hemen alki batzuk ekarri beharko ditugula, eta guazen toki hartzera. Eta, lau, bai, nire zer. Bueno, a ber, ordua begiratuko dut. Eta uste dut pixkat berandu goazela, ezta? Bai. Beno, jokotekniari bukaera emateko Digipen eskolako eta Arrobia ikastolako 4 ikasle ditugu hemen mahai inguru honetan, eta, beno, hemen eserita ditugu, eta alfabetikoki beraien izenak Koldo Gorostidi Fernández, Iñaki Lerga Barrio, Ander Nájera Larrañaga, Mikel Zertutza Irazola, eta gure asmoa oraintxe bertan ikasleekin hemen egotea eta ikuspuntu desberdin bat gehitzea izango da. Orain arte izan ditugu ikerlariak, profesionalak, baina ere interesatzen zaigu jakitean zenolako itxaropenak dituzue bideojokoen garapenari, garapena edo teknikoki edo artistikoki bideo horretan zaudetenen iritzia. Tamales, aurten ez dira neskak animatu etortzera, ez da? Zuen ikaskideak streaming bidez ikusten
ari badira emisio hau, mesedez, urrengo urteetan animatu eta etorri jokotekniara. Azken finean, beti aberazgarria da, genero desberdintasuna gai bezala gehitzea, eta bueno, urrengo urterako utzi behar dugu, urrengo jokotekniarako. Baina, guazen, astera, mesedez. Azteko, eskerrik asko natortzeagatik, lauroi, eta eskerrik asko Arrobia ikastola eta Digipen eskolari, berriro ere aurten ere gurekin lau ordezkari bidaltzeagatik. Gustatuko litzaiguke zuen buruak aurkeztea, ze harreman daukazue bideojokoekin, eta zeintzuk izan ziren ikasketa hauek egitera bultzatu zintuzten arrazoiak, ezta? Beraz, nahi duzenean? Bani bertan hasiko naiz. Apa, egunon, ni Ander Najera naiz, Digipeneko azkenengo urteko ikasle bat, eta, Digipenen bi karrera dare, artistiko eta programazio aldekua. Julenen obrak ikusita gero, uste ondoin nebala programazio aldetik jutia, hasi que hortaz arro nago. Eta, ni txikitatik beti izan dute gogo hori, jokuak atzetik zela funtzionatzen da ben, eta, beti anibe jolastu izan dut, bai Nintendoan, Wishan, ordenagailuan, tion mobilian, gurasoen mobilian, eta hori, ezta. Eta konton hartu eta etxian, bai aitxa eta bai ama informatikoak diela eta ni bastante klaro neukan, DBH-tik, bastante klaro neukan, informatikakin zerikusia zeukan zozer nire balain. Gero batxillergoan hasi nintzen nian, irakasle batzukin egon nintzen berbetan, egon nintzen ikusten, igual zozer badago, informatika, bideojokuak, horren inguruan zozer bazeuan, ez da, irakasle batekin berbetan, Jon Errastekin berbetan neguala, komentau zuztan, Digipen zegoala, Bilbon aldian, lehen, ontsia justo zorro zaburren garen, baina, lehen ziarbanan zegoan. Eta, bai ikusten, bai Digipen, bai Kataluniako beste unibertsitate batzuk da, azken batean, erabakin eban aurrera itxea eta Digipenera izen ematia. Punto bat eman zoztana zan, inglesez, niri asko gustatzen bat inglesa, egixia da, noz baitzen espresatzeko eta zailtasunako euskala, baina, karrera bat inglesez izan da, asko bultatu zoztan eta horrek asko lagundu zoztan erabakixea hartzen. Baina, labur esan da, txikitatik beti jolasteko gogo aukidot, etxean, bi informatiko aukitxa, eta, familixan beste batzuk, horrek asko bultatu zoztan, eta hemen txenago, apirilean aberre danan dodian, graduatzeko, eta lan mundura salto itxeko asmoakin. Apa, egunon, ni Mikel Zertutxa naiz, Anderren iklaskidea, klase berdinan gaude, Digipenen, laugarren kurtsoan, eta programazio aldean bebai. Nik txikitatik bebai, asko jolastu izan omen dut, gehien bat bideokonsola telebistara konektatzen dien kontsoletan, eta esen izan 10 urteetan edo bideolosen prentsa jarraitzen hasi nintzenean, kontatu nintzen, bideolosen atzean lan oso handia dagoela, eta industria oso erraldoia eta importantea. Eta jarraitzen hasi nintzenean gehiago industria horrek bultzatu ziren programazioa eta bideolasen arteko buruzko zerbait ikastera. Horregatik, ikusita hemen ondoan, nik aldako estarra naizenez, hemen Bilbo ondoan, horrelako unibertsitate bat zeudela, hartu nuen erabakia eta hau ikastea aukeratu nuen.
Eta Ander bezala, espero dut urrengo urtean ni bai graduatzea eta lan mundura salto egitea. Bueno, haupa egunon, Koldo Goraztidenaz, Arrobiatik ikastolatik nator, urte honetan bigarren kurtsa egiten gauz. FP gradu batean. Nire sarrera irude eta bideojoken mundura zinema aldetik etorri zan. Ni beti gustatu egin zaizkit VFX edo efekto visual mundu hori ikastea, eta konturatu nitzenean gauza gehienak irudearekin bateratuta zeudala, hori jarraitza erabaki nun, eta nire bide egokiena hori izango zela erabaki nun. Gero, nire motivazioak hori bideojokoen arloan ondo dator asko jakitea mundu horretan. Lehenengoz, zaila da mundu horretan sartzea eta asko jakitea zure kabuz, ze kontzeptu asko jakin behar dira, gero informazio gehiago aurkiteko. Orduan, ikastola edo hezkuntzaremu batera jutea ondo dator, eta horregatik ikastea ere bakin nun, eta hori. Bueno, ni Iñaki naiz, Nafarroakoa, Elizondokoa, eta beti txikitatik jakin nuen zerbait artistikoa ikasi nahi nuela, eta arlo hortan lan egin nahi nuela, baina ez nekien oso ongi zen nahi nuen egin Bellas Artes edo olako gauzak. Eta beti txikitatik gustatu izan zaizkit bideojokoak, lehenbiziko konsola uste dut PlayStation 2 izan zela, gero Nintendo, Pokemon, Wii, Play 3 olako konsolak, eta beti gustokoak izan ditut bideojokoak, eta horrela, anitzen neurrian, ikusi nuen artistikoa zen gauzoi, juntatzen alduela bideojokoekin, eta bideojokoak nola egiten diren estudiatu eta horretaz lan egin. Eta horregatik erabaki nuen, nik egin nahi nuena zela irude munduan lan egin eta bideojokoen munduan lan egin. Eta hasiera batean saiatu nintzen Nafarroan ikastea, baino Nafarroan dagoen zentro bakarra Granabarra da, eta zoritxarrez pribatua da. Eta nola nire familiak ez du emertzeuri, bertze zentro batzuk begiratu genituen, hemen Bilbon Arrobia, eta Donostin bertze bat, eta azkenean erabaki nuen nire gustokona Arrobia zela. Eta horregatik etorri nintzen Bilbora ikastera, eta hau ja nire bigarren urtea da Arrobian, eta nahiko gustora egon naiz. Ere, 2 urte hauetan ikasi dut agian gustokona dutena ez dela parte artistiko hori, baizik eta gauz realistagoak eta hard surfacea eta holako gauzak egitea, zeren ere adibidez batxillerra egin nuenean marrazketa teknikoa gustoko nuen, eta gauz teknikoak modelatzea gustoko dut. Eta nire burua da, agian ez bideojokoen sektorean lan egitea, baina bai irude modeloak egiten eta industriaren sektorean lan egitea. Eskerrik asko. Ikusten uste dut bi artista ditugula eta bi garatzaile. Orduan, horrengo galderan, aurre ikusten dut erantzun oso desberdinak izango direla.
nola ikusten duzu zuen etorkizuna, adibidez? Imaginatzen duzu zuen burua Euskal Herrian lan egiten, atzerriko enpresa batean, edo agian berbada atzerriko enpresa batentzat hemendik lan egiten oraintxe bertan, ez da? Nola ikusten dituzue zuen urren urteak? Egisa da, ni daukaten ideia da, azken batien, igual pixka kanpora jutia, ez? Ze hemen, egisa da, enpresak badaila, enpresa txikixa dare, baina nagona, oin bilatzen nagona, da, enpresa handi batek abezela itxen dagoen lan, ez? En plan, ni gustuko ditxutan, joku handi horrek, atzetik zela funtzionatzen daen. Egisa da, edo desaten ezetz, igual gero etorkizun baten, hemen bukatzen dut. Esan dozu nahantxe, igual hemen diglanian, baina atzerriko enpresa baterako, ez da? Baina daukaten ideia oingoz, gainera, justo karreria inglesez eta izan da, asko bultzatzen doz, talen esan dutena, asko bultzatzen doz da, zure taldekidiekin, ingles eta berba itxera, ez da? Orduan, ideia bat, lehenengo ideia daukatena, eta ondo baldin badoia, atzerrixan, edo atzerrixan batez be, bilatzia olako lanpostu bat, nire gustuko arloan ondo emango, ondo lan ingotela. Nire kasuan, nik ez dut nahi hemendik joan, baina hemen ez dago enpresa handirik. Eta enpresa handiek ematen digutena estabilitate ekonomiko bat da. Oraintxe bertan, horia gehien bilatzen duana, ez? Ez du nahi diru mordoa, baina bai haukin soldata on bat nire kontura bizi alizateko. Horregaitik, nik egin bat eguna izena pentsatzen da Espainiako beste puntuetara joatea, Madrilera edo Bartzelonara gutxienez, eta bertan ez badut bapes aurkitzen gero atxerrira. Azkenean, hizkuntza beste nire ingelesa ezait oso ondo ematen, eta orduan atxerrira joatea eta ingelesez bizi ingelesez egunero egitea, pizkat beldurra ematen dit. Baina, egia da bertan ez dagoela lan askorik, eta enpresa gutxi txikiak daudela. Eta hori bada niri enpresa txiki baten lan egiteak kreatibitate eta askatasun gehiago ematen badizu ere, ez dizu, lasaitasun ekonomiko bat ematen. Eta horregaitik, seguru aski hemendik kanpora joan barri izango naiz. Gure atalean, artistiko atalean, sorte apur bat gehiago dukogu. Julenek komentatu ditu lehen hainbat enpresa Euskal mailan. Orduan, nire ustez hemen futuro apur bat gehiago badagola ikusten da. Atzerrira jotea lan egitera ez dut ate hori itxiko, baina hemen ere lan egin aldela uste dut. Badauz enpresa batzuk egiten dutena da lanak hartu enpresa handiagoetatik, adibidez, animazioak egiteko edo obiektuak egiteko bideojoko batzuetarako edo horrelako gauzak. Orduan, hortik joan alzara edo bestela ere badauz hainbat virtual errealitate enpresak hor ere lan egiten dutenak. Arlo horietan guztietan iduteko modelaketa eta artistiko atala erabiltzen denez, ondo. Nire helburua ez da hemendik joatea, hasiera batean, zenik familia eta lagunak haunitz baloratzen ditut, eta niretzat gogorra izango zen adibidez Londresera joatea lan egitera,
Orduan hasiera batean nire helburua da edo hemengo enpresa batean lan egitea, edo agian bertze lagun batzuekin enpresa bat sortzea eta saiatzea. Baina, beharrezkoa izango balintz, atzerera joatea joango nintzen. Ez nuke, hasiera batean ez dut nahi, baina beharrezkoa balin bada joan beharko nintzen. Iñakik oraintxe aipatu duenarekin harremana dauka esango dudana. Berez, Euskal Herriko bideojoko enpresei zo egiten badiegu ikusten dugu txikiak direla, langile gutxi, behar bada proiektuen jarraikortasuna ez dela oso jarraikakoa. Baloratu duzue, berak badakigu baietz, zuen enpresa sortzea edo zuen kabuz proiektuak aurrera eramatea? A ber, egixe da, ondo egongo zen, nire beha guztauko gaten enpresa bat handitzen eta ikustia eta bat ez zui sortu oso zer aurrera eramatia, baina justo oingo egoeriakin eta dirua bia da, eta igual diru asko, ontsa bertan diru asko ez dago, ez. Baina bai, ondo egongo zalaz, bai, hori itxeko dagoen rekursuak bastante limitagoa diela, baitxa. Posible dela, oso zaila ikusten dut. Baina, horregatxik esan dut, nire ustez, nire kasuan, honena izango zala, enpresa handi batera jutia, Mikelek esan daben igual handako, ez? Estabilidade ekonomiko hori ematen dutzulako, eta nik uste dut, nik esan duten alden, nahi dut ikusi, holako enpresa handi batek, zela funtzionatzen daen atzetik. Gero igualeja gustatzen, eta azkenian indi baten edo bukatzen dut, edo holako enpresa txikio batean den bukatzen dut, posible da. Baina, hasiera batean, gai guztako jaten, holako enpresa handi baten hastia. Zure enpresa bat hastia, ontxe bertan, egoera honekin pixkan zaila ikusten dut. Eta egitea da, oindaren enpresa txiki asko eta indi asko zailtasunak aukiko dituztela aurrera irtetzeko. Eta, ez bakarrik bideo jokoetan, beste arlo askotan baitxa. Eta, animoak eman eta aberreten algantanok egoera honetatik, ez da? Baina, Nik lehen esan duen bezala, hori nire ametxe izango litzatek, ez? Enpresa bat sortzea eta nahi dugun jokua egiteko aukera izatea. Gauza da, Digipen unibertsitate garestia da. Merezi du, baina garestia da. Eta nire familiak ez dauka kristolako dirutza ura ordaintzeko. Orduan, modu baten edo bestean, orain lan mundura salto egiterakoan, dirua aurreztu behar dut, orain Digipen ordaintzeko dirua aurreztu behar dut. Kredituak eskatu ditugu leko eta. Duan, nire kasu pertsonalean ez da posibilitate bat. Igual etorkizunean, hainbat urte pasatu ostean, eta sektorean urteak lan egin ostean, orduan baloratuko nuke igual horrelako enpresa bat montatzea, eta logikoa denez Euskal Herria bueltatzea. Baina oraintxe bertan, COVID-a bai gauzak zailago egiten dituela kontuan hartuta ere, ez da nitzako posibilitate bat. Zer nahiko neon esatia baitxa, Mikelek esan dena, hori, gure ikasketak oso merkeak ez dira, ez? Eta justo, gurasoak, niri adibidez, nire kasuan gurasoak, eman zosten aukeria, elegitzeko bat edo bestia, ez? Egitea da, beste aukeria merkia guazala, baina azken batean eman zosten aukeria ikuste zutelako posible proiektu hau, proiektuan. Nire karreria eta ondo bukatuko zala eta ondo irtengo zala, ez? Eta azken batean aukera hori eman zosten. Egitea da,
asko gustatuko jaten, nitan inberti duten diru guzti hori, zati bat pixkanaka, bultatzen jutia. Eta nire ustez, enpresa handi baten, gehiago lortu halko neban, enpresa txiki baten, baino ez. Eta, nik eskerrak ematia gora zoi baneri oportunidade hau ematiarren, eta, apirilan ikusiko zemoz bukatzen da. Justo nire kasuen, apur bat espeziala da, ze klasean daukagun talde lan multsoa, ondo daroa, eta baditu planak horrela jarraiteko, orduan posibilitate bat izan alda, eta, arrobia ez da, hain garestia, orduan arazoiek kentzen ditugu, ez? Ere egia da ez daukazula prestigio hori, dipenda oso handia. Baina bai, posibilitate bat izan daiteke eta planteatuta dago, izan daiteke futuro baten gure enpresa ikustea. Dani lehen erranduten moduan, ni lanera ateratzerakoan, saiatuko naiz lanpostu bat aurkitzen, eta hala ezin badut egin, agian egiten dut lan bertze sektore batean modu partzialean eta bertze denboran saiatu enpresa montatzen edo lako gauzen bat egiten, baina, ez du, enpresa egitearen gauzioa hor dago beti. Eta esan nahi nun, justo orain uste dut dela momentua gauza hauek egiteko, ze beti izango, gazteak gara eta beti izango dituzu hor gurasoak laguntzeko edo, arazorik ateratzen bada orduan, horregatik da gu animatu garela hori egitea. Ez da, dirua ez da airetik ateratzen. Horregatik da. Egia esan, ikasketa kredituenak Amerikako estatu batuetako egoera gogoratzen dit, eta hori ez dakit positibo edo denik beraien mailan jartzea, baina tira. Guazen hizkuntzari buruz hitz egitera. Jadanik aipatu duzuen nola digipenen ingeleraz ikasten duzue, eta zuen artean ere lan egiterakoan ingelera erabiltzen duzuela. Bai, adibidez, zuen enpresa sortzerakoan edo eta atzerrira joaten bazarete, edo beste enpresa handiagoetara, zelako, zer uste duzu zuek egin dezakezuela, euskara eta bideojokoak lotzeko zuen etorkizun hipotetiko horretan, ezta? Imaginatu zuen burua, enpresa handi batean, edo hemen sortutako enpresa batean. Lehenik eta behin, bai, karreria ingeles ez da eta hori, baina gisa da, klasian eta, segun zeinekin zaren, igual erderaz, euskeraz, pixkat danetek erabiltzeko, ez? Adibidez, ni Mikelekin, askotan euskeraz itxo, ze bestela, ez bot ditzen Mikelekin euskeraz, hemen Bilbon nago nian ikasten, jende askokin ez dut ditzen euskeraz, pixukiekin aparte. Zingo neban atzerrira joten manitzen euskara bultzatzeko. Ni ontsa joten man naiz atzerrira lanera, gauza erabaki handixak ezingo nitxon hartu seguruenik, izango nitzan un mandau, basikamente. Eta, baina zingo neban, bai emango neban ideiak, euskarara itzultzeko, edo ez dut ikusten oportunidadeik komentatziai aparte eta zela lortu euskara bertan proiektu horretan nabarmentzeko, ezta? Ze hori izan duten bezala, ni juten man naiz ontxe enpresa handi batera, lehenik eta behin, justo industria honetara salto inberri, botere asko ez neban aukiko momentu hortan. Olako gauza bate
erabakitzeko, ez da? Gainera gero, diru asko egongo da jokuan, ez dakize. Baina, bueno, saietuko nitzela komentatzen eta, bai, ez da? Baina, bueno, besteik ez dakitik inalko neban. Anderrek ondo azalduen bezala, enpresa handi baten gu gure aukingo dugun postua kontuan hartuta ez dugu ezer esanik hizkuntzan. Baina, egia da, CD Projekten, adibidez, batzutan, mensaje batzuei, Twitterren bidez, euskeraz erantzuten dietela bertokoi. Eta horrelako pauso txikiak ematean ni ustez oso garrantzitsua da hizkuntzaren zabalkuntzarako. Biolasen sektorean euskera oso murriztua dago ni ustez, eta horretarako pauso txiki horiek ematea garrantzitsua da. Adibidez, digipenen egite ditugun joku asko, geroz eta gehiago saiatzen ari gara euskerara itzultzen joku hauek. Eta bai, egia da ez direla joku potentiak. Hori da. Baina gutxienez horrek espero dugu bultzatzea bertoko joku txiki eta indiak hori egitera. Porque joku handienak dirua badaukate ere, ez badute hemen merkatu bat ikusten, ez dute gastatuko dirurik. Bebai, nire kasuan gutxienez, denbora librean daukadanan askotan jokuak egite ditut. Eta joku horiek beti hiru hizkuntzatara itzultzea erabakitzen dut. Beti euskera, ingelesa eta gaztelania. Beti. Orduan, hori da gauza bakarra egin ahal dezakadanan ikuste dut. Bai, azken batean, gu enpresa batera joten baga, igual hori esan dutena, ez? Botere asko ez daukogu, baina, bueno, gure artean, danon artean, lortu aldo, ez? Adibidez, Twitterreko hori, komentatzen eta, igual olako gauzatxuak, igual joten diaiak konturatzen, daukogu jugadore asko, euskara zitxe dutena, igual ideia hona izango da, ezta? Baina, klaro, euskera dago beste hizkuntza batzu, baitxa, tamaina iguala dauzkena, eta, klaro, zeba euskera eta zeba ez bestiak. Azken batean, nire ustez diru kontua da, eta hori. Nik uste dut, diru kontua ez baldin bazan, hizkuntza danetan egongo zala lana, baina, klaro, lana, dirua, dana batera dago, así que hori. Nire ustez, danon artean, olako gauzak inda, ez? Gauza txikisekin, lortuko ginula, pixkanaka, euskera olako enpresa honditan eta sartzen jutia. Baina, bueno. Kontuan hartu behar da bebai, enpresa askok ez dutela, ez da gaztelaniara itzultzen joku batzu. Orduan, ez da oso logikoa jota, horrelako enpresetai esatera, orain benga itzultzera euskerara jokuak. Baina behar da errealistak, eta ni ustez badaude jokuak, adibidez, Super Mario eta horrelako jokuak ez daukate tekstu asko. Horiek alko lirateke errezago itzuli euskerara. Baina gisa dabe, hemengo institutuak, eta adibidez, bai Arrobi, bai Digipen, gure jokuak, naizta ez izan de última generación jokuak, euskeraz baitxateratzen baditugu, igual, bertako enpresa asko ez dutenak euskeraz itzultzen, ez dutela euskerara itzultzen, igual animatzen dira euskerara bultzatia, ez? Ikusitza, hemengo nivela, pixkanako gerozta geixau dagola, igual ikusten dabe, igual ideia hona da, ez? Igual, jugadore batzuk lortu alditzugu euskerara itzultzen baditugu. Bai, nire ustez, enpresa txikien ikuspuntutik, behin sartzen zarenean hortan, diru laguntzak badauz, ez dute ez esango. Hori da mugitzen duen gauza importantena. Orduan,
horretan bukatzen da, zu merkatu bat badaukazu, hori lantzeko egongo da, eta egingo da, eta merkatu hori zuretzat ez badu pena merezi, orduan ez da egingo. Orduan hori ikusten da diferentzia, ez? Talde txiki bat izatean, baietz esango zenuke, baina enpresa handi batek ez ez. Eta, bueno, nik uste dut, adibidez, beraiek ezagit, baina guk behintzen, arrobian, klaseko proiektuetan, beti jokoak euskaraz egiten ditugu, eta gero nahi badugu bertze hizkuntzetara pasatzen alditugu. Baina berez euskaraz daude beti. Orduan, urteen zehar sortzen joan izan garen jokoak, denak euskaraz izan dira. Orduan hor, daukagoia portfolio bat nahiko handia euskaraz dagoena. Eta uste dut horrek ere indarra ematen aldiola euskarari bideokoen industrian sartzeko. Osea, zen ikusten da egiten aldela eta izaten aldela erderaz edo inglesez egindako joku bat bezain ona. Bai. A ber, azken batean, digipenen kasua, Amerikar institutu bada, kanpotar askor egoten dira, Azerbaijaneko bat, no seke, lo otro. Azken batean, igual talde baten, igual euskaraz dakixen jendia ez dago. Gure kasua, justo berakin ontsenago proiektuan, eta bakego euskaraz, eta seguramente euskarara itzuliko, ezta? Baina azken batean, gure basia, erena euskara den bezala, gurea Amerikarra izan da, inglesa behintzat badago. Egixe da azkenengo proiektutan, eta bai eitzeli dugula bai euskarara eta bai gaztelderara. Así que hori. Ez dakit hemen bilduta gaudenen artean, galderaren bat daukazuen Maiarentzako, bestela nik azkeneko galdera bat daukat, dirudi ezetz, eta Twitch eta YouTubetik ez da ere. Onartu behar dut Gamerrauntziko antolatzaien artean badagola oraintxe bertan eztabaida zutsu bat aipatzen ari zaretenari buruz. Adibidez, uste dut beste urte batzuetan ez dela arlo ekonomikoa hainbeste landu mai inguruetan, eta agian egoera eta koronavirusak eraginda zuen lehentasun bat edo zuentzat oso garrantzitsua bihurtu dela oraintxe bertan. Baina, mai ingurua izteko kaldera bat egin nahi dizuet. Zein uste duzue dela bidea Euskal Herrian bideojokoen sektorea indartzeko? Lehenik eta behin, lehen esan duguna, ez? Gure partetik, ikaslien partetik, etxen dugun proiektuak eta euskeraz be argitaratzea. Diru laguntzak. Ontxe egoeria dela eta, igual pixka txarkixo dago egoera hori, ez da, baina gure partetik enpresa txiki bat sortzea ontxe pixka geizki ikusten dut, eta hori pena bada, baina ez dut ikusten oso posible, baina garen enpresak behintzat egoera honetatik etaratzen laguntzen eta diru laguntza batzukin aurrera eramaten. Eta, ikusi dugu, ez? Badare instituto batzuk bertan Euskal Herrian, maila handixe dagoela, eta problemia ustot ez dagoela nivela, gauzia ez dagoela enpresa importanteik bertan lan itxeko. Ordan, hemengo ikasle asko, gehienak, gure kasuan, kanpora botatzen da, ezta? Egoten bazaren enpresa batzuk hemen, nola gaitz, izena daukela mundu honetan, asko bultatuko zen, eta kasu honetan, enpresa handi bat mendik egoten bada, nik uste dut, botako zutela, euskerara itzultzeko aukera horretara. Nire ustez, badauz oportunitatea gutxi eta txikiek, baina badauz, adibidez, Arrobiak antolatu zuen txarla bat PS Talentsari buruz, PlayStation Talents da programa bat
bultzatzeko enpresa txikiak edo talde txikiak bideojoko mundura eta hori garatzeko, eta hemen sortutako enpresa txiki horiek ziurazki euskaraz einpiniko dituzte beraien jokuak, orduan. Horrelako mugimenduekin, horrelako nola esan, sosketa edo gauza horiekin hori egin alda, osea. Eta nik uste dut garrantzitsuna dela, hemen bertako programatzaileak, artistak eta bar, kanpora zidatea. Hemengo jendeak hemen lan egiten badu, eta ez bada atzerera joaten, hemen Euskal Herrian egonen daia persona bultzo bat lan egiteko, eta gero horrek ere bultzatzen aldu kanpotik jendea etortzera unat lan egitera. Orduen uste dut garrantzitsuna dela, hemen bertako jendea kanpora joan behar ez izatea, horretarako behar dira diru laguntzak eta alako gauzak, baina behar dena da bertako jende gaztea, eta ez hain gaztea lagundu bertan lan egiteko. Hortan nagoz nago, nivela dagoela hori izan dutena, ez? Nivela dagoela bai. Baina, haber zein azten da nolako enpresa handi bat sortzen, badakitarela saiatzen eta, baina nik uste dut, gure kasuan eta, garela ikusten gehiago, enpresa handi baten parte izateko, ez dut ikusten egoera ona bertan gelditzeko. Egoten bazan enpresa handi bat hemen, seguramente askoz gehiago betuko zen egoeria eta onera ingo zeban, bai euskera eta bai bideojokoa Euskal Herrixan. Nire ustez, lortu behar dena Euskal Herrian da diru laguntzekin, gehien bat diru laguntzekin, eta enpresa bat agertzea eta lortze egitea joku bat ezaguna izatea mundu mailan, gutxi gara bera. Adibidez, Espainiako beste puntu batzuetan indara gitxi gris nomadak egindako jokuarekin, edo Tequila Works, Rain eta Guild eta horrelako jokuekin, lortzen ari dena da Espainian mailako industria mundura zabaltzea. Hori Euskal Herrian enpresa batek lortuko balu, ez dela, PSRsa, lortuko balu, gutxienez, lortuko genuke Euskal Industria jendak munduan kokatzea. Ez da PSRsa, baina nik uste dut hori diru laguntzekin eta animatzen jendeari jokuak bertan egitea. Eta, klaro, jokuek euskeraz badaude. Azkenean, famatu egiten denez jokua, bebai euskera, askoz gehiago zabalduko litzateke ni ustez. Eta hori ni ustez bidea. Baina, esan dugun bezala, horrentxe bertan pandemiarekin, etorriko diren krisi ekonomikoekin eta momentu txarrenean gauden ni ustez. Honetarako. Esatea egia da momentu zaila dela, baina ez dut uste horrek atzera egin bergo gaituela. Aurrera ekin eta hori. Nire ustez badauz, txikiak eta gutxi, baina badauz laguntzak eta horrelako incentiboak aurrera eramateko. Egia da, igual ez duzula gehiegi irabaziko, baina egin aldozu. Eta horrekin gero handiago bihurtu. Eta ere, nik uste dut, adibidez hemen bertako enpresa txikiak juntatzen badira, edo lako gauzak egiten badira, azkenean gaten algarela sortzen gero eta enpresa handiago bat, denen artean. Claro, da pixket... da zaila eta... Baina hori da nik ikusten duten aukera bat Euskal Herria bideojokoen sektorean handitzeko. Jakin dezazuela Mikelek aipatu duena boom bat behar dugula, enpresa bat batean bideojoko potente bat argitaratzen
duena. Hori Jokotekniako 2018an aipatu zuen Chris Rolanek esanez, hori da behar duguna, hemen bapatekotasuna hori eta impacto hori sortzeko. Jakin dezazuela gehien berauntzi elkartea prest dagoela zuekin hitz egitera, zuen bideojokoei buruz idaztera, eta nahi bat dituzue zabaldu ere publikoari lagunduko dizuegu aldugun neurrian, noski, azkenean ez badugu zuei buruz hitz egiten, ez zaituztegu ezagutzen eta zuen lanak berdin. Beraz, prest gaude nahi baduzue gure blogean zuen berri emateko nahi duzuena. Eta eskerrik asko natortxegatik, eskerrik asko Errobia ikastola eta Digipen eskolari zuei ekartzagatik. Eta beno, prest gaude bukaera emateko 2020ko Jokoteknia jardunaldi honi. Eskerrik asko bai, etorri zareten hoi, bai hemen oraindik mailan zaudeten hoi eta hizlariei. Eskerrik asko etxetik jarraitu gaituzten pertsona orori eta etxean geratu diren hizlariei, behintzat ala nola konpondu dugu beraiekin feedback pixkat izateko, ez da bideodeiaren bidez. Espero dugu, 2021 urtean Jokotekniako 4. edizioa ospatzea, baina oraingoa baino baldintza pixkat hobeagoetan, ez da? Espero dugu. Eskerrik asko eta hurrengora arte guztioi.